Lankideok, adiskideok, egunon. Izan zaitezte ongi etorri Euskararen nazioarteko egunaren ospakizun honetara. Iaz bezala, hizkuntzaren eguna ospatzeko, hizkuntzaren adierazpide gorena baliatu nahi izan dugu, literatura alegia. Eta horretarako, euskal literatur lanik nabarmenetako bat aukeratu dugu, Kirmen Uriberen, Bilbao, New York, Bilbao. Datozen orduotan, beraz, bidaia egingo dugu Portugaletetik Bilbora, Bilbotik New Yorkera, eta Ameriketatik berriro bueltan ibiliko gara joan etorrean. Bidaia hori ez dugu bakardadean egingo, 100 lagunekin batera baizik. Alkatea lehena izanik, udalkideak ere etorriko dira gurekin, udal langileak, euskaltegietako ikasleak, irakasleak, institutuetakoak, bidaia guztietan bezala jakin badakigula, garrantzizkoena ez dela helmuga bideaz gozatzea baizik. Denei eskertu nahi diegu geurekin batera etorri nahi izana. Besterik gabe, abiatu egingo gara. 1, 2, 3, aurrera irakurraldia. Bilbao, Nueva York, Bilbao. Bilbo, Arrainek eta Zuhaitzek elkarren antza dute. Antza dute Uztaingatik. Zuhaitzek enborrean dituzte. Enborrari zehar ebakia egin eta antxe ageriko dira Uztaiak. Uztai bakoitzeko urtebete. Horrelaxe jakiten da Zuhaitzaren adina zein den. Arrainek ere Uztaiak dituzte, baina eskartetan. Eta Zuhaitzekin bezala zen. Uztai horiengatik dakigu zein den animalidearen adina. Arrainak beti ari dira handitzen. Guk ez, gu txikituz, goaz behin heldutasunera irritsita. Gure hazkundea gelditu egiten da eta hezurrak elkartzen hasten dira. Uzkurtu egiten da pertsona. Arrainak, ordea, hilaren hasten dira. Gazte direnean azkarrago. Urteetan aurrera egin ahala mantsoago, baina hasiz doaz beti arrainak. Eta horregatik dituzte Uztaiak eskatetan. Arrainen uztaia neguak sortzen du. Arrainak gutxien jaten duen aldia da negua. Eta goze garai horrek. Arratxo ilun bat marrazten du eskatan. Gutxiago hasten delako negu sasoian. Udan ez baina. Gozerik ez dagoenean ez da arrastorik geratzen eskatan. Uztai mikroskopiokoa da arrainean. Ez da itxura batean ikusten, baina hortxe dago. Zauri bat izango balitz bezala, ondo itxigabeko zauri bat. Eta Uztaiak arrainetan legez, gertaera latxak geratu egiten dira gure memorian, gure bizitza markatu egiten dute, gure denboraren neurri bihurtu arte. Egun zoriontsuak aldiz, azkardoaz, azkarregi eta berehalase ahazten zaizkigu. Arrainetan negua dena gizakietan galera da. Galerak zehazten du gure garaia, harreman baten bukaerak, maite dugun pertsona baten heriotzak. Galera bakoitza uztai ilun bat sakonean. Bizitzeko hilabete eskaz batzuk baino geratzen ez zitzaizkiola esaten zioten egunean Aitonak, ez zuen etxera itzuli nahi izan. Gure amak lagundu zion goiz hartan medikoarenera, bere errain gazteak. Aitonak lasain entzun zituen medikoaren esanak, dena entzun zuen txintik esan gabe, eta ostean medikoari eskua luzatu eta adeitasunez agurtu zuen. Kontsultatik atera zirenean, amak ezekien zer esan. Izilune luze baten ondoren autobuserantz egingo zuten galdetu zion Aitonari, berak ezetz. Ez gara oraindik bueltatuko, egun pasa egingo dugu Bilbon. Gauza bat erakutsi nahi dizut, esan zion eta Iribarre egiten ahalegin zen. Aitonak Bilboko Arte Eder Museora eraman zuen ama. Amak ez zuen egundu ahaztuko egunura. Nola hiltzera zijoala esan zioten egunean bertan museo batera eraman zuen Aitonak. Nola ahalegindu zen Aitona edertasuna heriotzaren gainetik jartzen alferrik. Nola ahalegindu zen amak bestelako oroitzapen bat
izan zezan egun hain latz arena. Aitonaren keinu hori betiko hartuko zuen gomutan gure amak. Museo batean sartzen zen lehen aldia zen ura. 45 urte beranduago joan nintzen ni museo berera. Kuadro baten berri jakin nahi nuen eta hartara. Aurelio Arteta margolariaren kuadro baten aztarnaren atzetik nenbilen. Erdi ezabatuta dagoen pista bati jarraituko baino bezala, oso modu intuitiboan. Barruko ahots batek esaten zidan kuadro hori garrantzitsua zela, ezinbesteko pieza izango zela idazten ari nintzen novelan. Kuadroa izatez murala da. Ricardo Bastida arkitektoak Ondarroan uda pasatzeko zuen txaletean margotua haizu zen. 1922 urteko udan pintatu zuen Artetak margoa txaleteko egongelan. 60ko hamarkadan ostera Bastida hil eta urte batzuetara, familiak saldu egin zuen txaleta. Etxea bota egin zuten pisuak eraikitzeko, baina murala salbatu egin zen zorionez. Hormatik atera eta Bilboko museora eraman zuten Artetaren artelana. Museoan dago ikusgai geroztik, goiko solairuko geletako batean. Jose Julián Bakedano museoko arduradunetako batek erakutsi zidan murala. Garai batean txaleteko egongelako 3 paretak hartzen zituen. Horien aitzinean begiratokia zegoen itsasoari begira egoteko. Museoan baina triptiko baten moduan dago jarrita. Erdian erromeria baten errepresentazioa ageri da, horixe da piezarik handiena. Eta hegaletan gainontzeko 2 kuadroak datoz. Bata garaiko emakume batena da eta errena zimenduko Benusaren jarrera bera du. Bestea bikote gazte bat da solasean arbola baten abarora. Muralari lehen begiratu eman eta koloreak ditu harrigarri. Kolore bizi-biziak erabiltzen ditu Artetak. Mendiko auzo bateko erromeriara doazen neska mutila erretratzeko. Berdeak, urdinak, lilak aurretik sekulan egin ezen moduan. Hasieran zenbaiti kritikoak ez zuen begi honez ikusi Artetaren obra. Pintatzeko kolorezko betaurreko sartzen zitula ziotzen burlati. Esan zidan Bakedanok. Nabari zitzaizkion Artetari Parisin pintura ikasten egon zeneko urteak. Montmartren hartu zuen etxea eta antxe maitemindu zen, Toulouse-Lautrec eta Cézanneren lanekin. Baina sekula ez zuen guztik hautsi nahi izan tradizioarekin. Horrezegatik bere kuadrek kolore bizitzen pintatuko taberna, zar bat ekartzen ditate gogora. Modernoak dira, baina sarma galdu gabe. Muralean 2 mundu ageri dira, biak elkarrekin. Alde batetik baserritarrak daude eta beste alde batetik kaletarrak. Baserriko neskak era tradizional batean daude jantzita. Orkatilaraino heltzen zai egona, zapia buruan eta eskoteri gabe. Aitzitik, hiriko neskek ez dute horrelako trasarik. Haien soinekoak arinak dira, haizeak mugitzen ditu. Gona, laburragoak dituzte belaunburuak agerian utzita eta eskoteak ere zabal-zabalak. Paparrean gainera bitxiak daramatzate. Baserritarren aldean jarrera erakargarria dute hiriko neskatilek, ikusleak ortejatzen ariko balira bezala. Nabari-nabaria da ardekoaren eragina, 20ko hamarkadako baikortasun hori darie pinturei. Kuadro honek mundu zaharretik berrirako jauzia asaltzen du eta baserritarren eta kaletarren arteko kontrasteak areagotu egiten du hiriko neskatilen erotismoa, zehaztu zidan Bakedano. Bastidaren etxeko murala egiatan entzegu bat baino esen. Aurelio Artetak ez zuen menderatzen behar bezala muralaren teknika eta arkitektoak bere etxeko egongela utzi zion probak egin zitzan. Benetako lana gerozeago etorriko zen. Ricardo Bastidak berak diseinatu zuen Madrilen Banco de Bilbao izan behar zuen egoitza. Haren ordura arteko lanik behinena izango zen Alkala kalean bertan jasoko zuen eraikina.
bankuaren eta oroar Bilboko hiriaren simboloa izan behar zen egoitza, indarraren eta modernitatearen ikurra, lan hark finkatuko zituen hala Bastidaren nola Artetaren ibilbideak eta ezagun egingo zituen Euskal Herritik landa. Bastidak Aurelio Arteta nahi zuen bankuko joleko pinturak margotzeko. Txikitatik ezagutzen zuten elkar eta bibien bizitzak paretsu joan ziren, bata arkitekturaren bidetik eta bestea pinturatik. Artetak Bilboren alegoria bat pintatuko zuen bankuko sarrerako gera biribilean. Portuko langileak, labe garaietakoak, baserritarrak, arrainsaltzaileak eta beste. Egin behar eskergazen ura, 10 mural baino gehiago eta gainera azalera irregular batean. Artetak enkargoa onartu zuen, baina bere buruan trabatu nahi zuen lehenago. Zehatza zen bere buruarekin kosta egiten zitzaion lan bat bukatutzar ematea. Behin, handik urteetara, Mexikoko erbestean, bukatu gabe eta oial batekin estalita zegoen kuadro bat begiratzen saiatu zen eroleren bat, tabakiak entuta. Artetak ura ikusi zuenean, amorruz, espatularekin zauria egin zion aurpegian, bere honetik ateratzen zuen gauza bakarra omen zen ura. Perfekzionista, muturreraino, zaiztasun guztia zaitzen zituen Artetak. Kuadroak sinatzeko ez zuen arreta handirik jartzen pintoreak. Izanperik gabe uzten zituen askotan, azola ez balitzaio bezala, eta diru kontuetan ere baldarra zen. Hala eta guztiz ere pintatzen gorputz eta arima aritzen zen. Eta Ondorroako murala egiteko ora Madrildik ekarrarazi zuen ura, gero Madrilen pintatxarakoan margoen urak dentsitate bera izan zezan. Materialik onenak aukeratu zituen, area markinako marmol hauts fina izango zen. Artetari buruz gauza asko dituen entzunak. Baita eren izaiari buruz ere, pintore maitatua izan zen bizian, konservadoreek, nazionalistek eta sozialistek ongi ikusia. Bere izaera lotsatiak behar bada izan zuen zer ikusirik horretan, argitu zidan bakedanok. Intzuna nuen alaber nola egin zuen iez Mexikora gerra garaian. Gernikako bombardaketa izan eta berehala kuadro esanguratsu bat pintatzeko agindu zion legezko gobernuak Artetari. Mundu guztiak jakingo zuen horrela zer gertatu zen Gernikan. Zelako sarrazkia egin zuten bertan naziek. Bere bizitzako lana izango zen ura. Hala ere, ezetzezan omen zion Artetak enkarguari. Gerraz nekatuta zegoela azaldu zuen. Berak nahiago zuela familiarekin bildu eta Mexikora erbesteratu. Gero, enkargua Pablo Picassori iritsi zitzaion. Eta ondotik datorrena guztiok ezagutzen dugu. Artetaren karreran jauzi handia izango zen Gernikari buruzko kuadroa egitea, baina ezezkoa eman zion. Artea baino gehiago izan zuen bizitza. Gerokoan gogoratua izatea baino gurago familiarekin elkartzea. Askoriakatza irudituko zaio Artetaren aukera. Nola gaz zezakeen bere bizitzako aukera. Unean, uneko erreakzio batengatik. Nola jarri zuen zorkuntzaren gainetik maite zuen jendea. Areago, batzuek ez diote hori barkatu ere egingo. Pentsatzuz, sortzailea sormenari zor zaiola beste gauza guztien gainetik. Behin baino gehiagotan galdetu izan diot nire buruari zer egingo nuen nik Artetaren atakan egon izan banitz. Zein bide aukeratuko nuen. Ezin da esan, egoera bere bizia behar da horretarako, baina hori zeda askotan artistak aurrean izaten duen bidegurutzea. Bizitza pertsonala ala sorkuntza. Artetak lehenengo bidea hautatu bide zuen, eta Picassok bigarrena. Jose Julián Bakedano bere zereginetara itzuli zen bulegora, baina aurretik museoan Artetaren muralari buruz zegoen dokumentazioa eman zidan. Nola atera zuten murala teknikariek Bastidaren etxetik. Hala eta guztiz ere, aholku bat eman zidan. Muralari buruz gehiendakiena Carmen Bastida da, arkitektoaren alaba. Honena, berari deitzea izango da, eta posi batean luzatu zidan emakumearen telefonoa.
esaiozu nire partetik deitzen diozula, esan, eta bere zereginetara itzuli zen bakedano. Ni artean, geratu egin nintzen muralari begira, pentsakor. Serion, baikortasunak erakartzen ninduen bereziki. Artetaren eskuaren trasuetatik sortzen zen energia hark. 1922ko uda hartan, Artetak eta Bastidak itxaropen handiak zituzten bere lanean. Ez zioten etorkizunari beldurrik. Indar horrek liluratzen ninduen. Jakin gabe zer gertatuko zitzaien urte gutxien buruan. Aitonari buruz ez dakit gauza gehiegi. Liborio Uribe. Ni jaio nintzenerako hila zegoen, eta aitak ez zuen gauza handirik kontatzen bere aitaren gainean. Ezen ura iragantzale. Itzaz gizona izaki, nahiago zuen etorkizunari begiratu. Gure amaren familiakoak bai. Ostera, 1000 kontu dakidizkigu amaren aldekoak. Alakoaren eta bestelakoaren istorioak. Baina aitaren partekoak oso gutxi. Behar bada, horrezagatik zortzi zitzadan Aitona hark jakin mina. Aitak, kontatzen zituen gauza apurren artean, bazen ume sasoiko oroitzapen bat, udako bizimoduari buruzkoa. Etzun nion aitari txikitan ondartzan zegoen zela egun osoan. Aitonak, udatierrentzat ondartza zituen oholesko aldageletan. Gurasoei laguntzen zien hainbat zereginetan. Udaitearri urakontetan eraman, garbitzen lagundu, hanketatik ondarrak kendu, eta eren bainuko arropak agetan eskegi. Irudikatzen dut isil-isil lanean, ura eraman eta arropak jasotzen, eta bien artean udatiarrariek esaten zituzten kontuak aditzen. Ondo gogoan dut zure aita, mutil lirareina zen eta langilea, esan zidan Carmen Bastidak Bilboko etxera bizita egin nionean. Nire bizitzako urterik onenak izan ziren nahiek. Niretzak bizitzak ez zuen kezkarik, ez zuen nekerik orduan. Bastida familiak 3 kaseta zituen ondartza. Ondarraren goiko aldean jartzen zituzten, aitzetatik hurbil. Alboan, nudismo terapeutikoa egiten zutenen partzela zegoen, oial ilun eta garai batez babestua. Zure beltzesko argazkietan jasota datoz ondartzako egunak. Argazkiak erakutsi eta persona bakoitzan ozena saltzen saiatu zen Carmen. Bastidaren alabak zioenez, margolariak, musikariak, arkitektoak, astronomoak biltzen ziren ondartzan bastidatarren kasetetan. Bilbotik eta Madrildik etorritakoak gehienak. Nik maitenea, baina herriko gizon bat nuen, Liborio, berak kontatzen zizkigun ipoinak. Kaseta gobernatzea ez zen Aitonaren ogibide bakarra. Bazuen txalupa txiki bat ere arrantzan egiteko, Dos Amigos izenekoa. Zer pentsatua eman izan dit beti ontziaren izenak, Dos Amigos? Zergatik jarri ote zion izen hori Aitonak? Nondik atera ote zuen izen bitxi hori? Eta Aitona, bera bazen, bilagunetako bat, nori izan ote zen bestea? Beste hori aurkitu nahi nuen, zergatik ezabatu zen arren arrastoa. Haserretu egingo alzen Aitona lagunarekin. Galdera horiei erantzun nahian pistei tiraka hasi nintzen duela urte batzuk. Sentitzen nuen Dos Amigos horrek bere barruan novela bat zuela, desagertzen ari den arrantza munduari buruzko novela bat. Baina hori hasierako asmoa baino ezen, eta novelerako datuen bilaketa horrek nik espero ez nituen bide batzuetatik eraman nau, ezuteko askorekin egin dut topo. Arrainen adina jakiteko, eskatatako ustaiak zenbatu behar dira, eta urte bat gehitu. Larbak direnean ez baitute eskatarik arrainek, aingiren kasuan 4 urte gehitu behar dira. 4 urtetan izaten dira eta larbak aingirak. 4 urte behar dituzte ere berean Atlantikoa beharkatzeko. Sargasoetako itsasotik Bizkaiko golkorako bidea egiten dute, denbora tarte horretan ainginaren ume txikiek. Nire hegazkinak 7 ordutan egingo du distantzia bera. New Yorkerako hegaldia hartuko dut gaur bertan Bilboko aireportutik. Uste baino lehenago iritzi naiz Ondarroatik aireportura. Zerua urdin Bilbon. Azaroa izanagatik argi dago hego haizeak bastarrak epelduko dituela.
Udazkena hego haizearen urtaroa da gurean. 2008ko udazken honetan bete ditut 38 urte. Obamak McCainey presidentzierako lehia irabazi berri dion honetan. Bilbotik Frankfurterako hegalaldia hartu behar dut eta handik New Yorkera. Lufthanzako mahaira fakturatzera joan naizenean, salaparta sumartu dut inguruan, ezusteko bat. Athletic Klubeko futbolariak zeuden bertan abioia hartzeko pronto. Eta haiekin batera, kamerak eta kazetariak. Baikor erantzun diete galderei jokalariek. Olgetako baikortasun batekin. Sinesten ez den baikortasunarekin. Min ere egin dezake baikortasunak. Maleta fakturatu eta ihes egin dut ahal bezain laster, kafetegi aldera. Kafetegia eguerdiko argiak hartua zuen. Eguzki izpiak sartzen ziren kristalesko leiho garaietatik. Urrezko malutak nabari ziren airean, urrezko argia, lurra paperezko zapiz gainezka eta mailak erabilitako ontziz beteta zeuden kafetegian. Barran, eskatzen zegoen mutil bat hitz egiten hasi zait. Zer den famatua izatea esan dit, jokalariak agurtzera telebista eta besteak etorri dira. Gure aita ez da sekulako agertuko, ez horrelako batean. 6 hilabeterakoa doa Txilera, arrantzan egitera. 6 hilabetekoa marea egiten du eta 2 hilabete etxean. Arrantzalea eta barkurik gabe ateratzen da portutik hegazkinean. Garaibateko kai bilakatu da orain aeroportua, bururatu zait. Gure aita ere arrantzalea zen, esan diot nik. Ipar itsasontzian ibili zen, Rokal deritzon kalan. Aurpegia gozatu egin zaio mutilari. Orduan, behar bada gure aitak ezagutuko du, esan dit, edalontziak eskuetan hartu eta mahairantz egin aurretik. Honela dio Wikipediak, Rokal irlari buruzko sarreran. Rokal, Ipar Atlantikoko hiria, txiki eta rokatsua, haitza desagertutako zumendi baten zatia da, eta 57 du, 35, 48, N, 13, 19, W, koordenatetan dago kokatu. Eskoziako Santilda biztanlerik gabeko irlatik 101,4 kilometro mendebaldera dago, eta Northwest Irlako Oga Gerrits herrizkatik 378,7 kilometrora. Irlandako Errepublikako Donegaletik 424 kilometro ipar-mendebaldera dago. Haitzak 25 metrotako zabalera izango du oinarrian, eta 22 metroko altura hartzen du itsas mailatik. Haitzeko behin betiko biztanle bakarrak, mangolinoak eta bestelako moluskoak dira. Itsasegazti gutxi batzuek, hala nola, kaioek, martinek eta zangek udan atseden hartzeko erabiltzen dute arroka. Ezinezkoa da bertan bizitzea, ez dago ur iturri naturalik. Ezinezkoa da hemen bizitzea, pentsatu bide zuen gure birramonak, Maria Gabina Badiolak, Ondarroari buruz. Alaz ulertu nion behinik behin, aitaren izeba Maritzuri Bilbon. Amona anaren aizpari gazteenari. Nobelaren egitasmoari enegarrenez, heldu nionean 2005ko udaberrian berari egin nion lehen elkarrizketa. Liborio etanaren belaunalditik bizirik dagoen familiako kide bakarra zen Maritzu. Aiton amonak hilda zeuden, bai aitaren aldekoak, bai amaren aldekoak. Hari bizita egin nionean, inoiz entzun gabeko istorioak entzun nituen. Aitak guri sekula kontatu gabeak. Ez ditut izenak eta datak ongi oroitzen, baina jabetu nintzen gure aitaren familiaren historia joan etorriena dela. Iesena eta itxuleranera, eta atzean beti itsasoarekiko lotura hori tragikoa gehienetan komikoa alabearrez. Maritzu Bilbon bizi da, Begoña auzoan. Beren amak alargundu zenean seme alabak hartu eta Bilborantz egin zuen. Ez zuen ezer jakin nahi itsasoko bizimoduari buruz. Senarra hilda ekarri zioten itsasotik eta aita ere ito egin zitzaion. Herriko talaiatik ikusi zuten nola ondoratu zen badian bertan San Marcos belauntzia, eta nola ito ziren bere aita Kanuto Badiola eta naia, Inazio. Ez zuten aurkitu Kanutoren gorputza.
Horren urre eta ezin ezer egin. Artetak pintatuko zuen antzeko estena urte batzuk geroago La Galerna izeneko kuadroan. Bilbora joan ziren denak amarekin eta bizkarra eman zioten itsasoari. Etxebarria fundizioan hasi ziren lanean ama eta seme alaba guztiak. Hiltzeak eta ferrak egiten. Milaka hiltze eta ferra. Maritxuk nik ez nekizkien historia kontatu zizkida. Argentinara lan egitera joan ziren mutrikuko bi anaiarena esate baterako. Anaietako bat itxutu egin zen istripu batean eta sortergira itzuli nahi zuen. Anaiak lagundu zion bueltako bidaian. Buenos Airesen ontzia hartu, Atlantikoa zeharkatu eta trenak hartu zuten herrira bueltatzeko. Debaraino iritsi ziren. Geltokia herritik 4 kilometrotara zegoen. Anaia itzua geltokian utzi eta itzuli egin zen Argentinara beste anaia. Milaka kilometrotako bidaia luzea egin eta gero, tren hartu zuen berriz ere ozeanoa zeharkatzeko. Sorterria 4 kilometrotara zuen eta ez zuen etxea ikusi nahi izan. Antxe utzi zuen anaia, bakarrik. Moja batzuek hartu zuten azkenik itxua eta beraiek eraman zuten etxera. Herriko euskaraz erabilen Maritxu, baina duela 80 urte hitz egiten zen bezalakoa. Tarteka gazteniania sartzen zitzaion, Bilbon bizi izandako urteen emaria. Eta kontatu zidan baita ere, nola bi anaia hoien arreba, Josefa Ramona Epelde, Isidro Odriozola arotzarekin eskondu zen. Gizon dotorea izan behar zuen arotsak. Zuri-zuri jantzita ibiltzen ziren hoietakoa. Azpitiarra zen bera eta Ondarroako ontzioletara joan zen lanera. Baina motrikora joan zen emazte bila. Ez zuen nahi hande bizkaitarrik eta horrezegatik zeharkatu zuen bi probintzien arteko muga. Mutrikun eskontzeko. Jose Francisco izeneko semea eskondu zitzaienean, barkoen zatiekin egin zituen altzari guztiak. Jose Francisco Odriosolari Tubal esango zioten herrian. Amona Anaren eta Maritxuren aita izango zenari. Tubal zen Goitizena izen bereko itsasontzia zuelako. Maritxuren esanetan, ontziari Tubal jarri zion birraitonak horize zuelako gustuko liburua. Gauero irakurtzen zuena. Tubal, Bibliaren arabera, Noeren bilobazen eta Babelgo dorrean egotea egokitu zitzaion. Esteban Garibairen Los 40 libros de comprendio, historial de las crónicas y universal historia de todos los reinos de España liburuak azaltzen du Babelgo dorrean sortutako 72 hizkuntzetatik bat, euskara dela. Eta hizkuntza horize hitz egiten hasi zela Tubal bat-batean. Euskara, hain zuzen, Iberiar penintsulara etorri zen, eta bertan goxo egin zuen Tubalek. Hori gertatu zen uholde handia baino, 152 urte geroago. Kristo aurretik 2163 urtean. Beti ere, liburu zaharraren esanei kasu eginez. Gizon saiatua zen Tubal. Otxagabia izeneko negozio gizon nafar batekin egin zuen tratua ontzia eraikitzeko. Garai bateko tratua, itxeskoa, paperik gabe. Otxagabiak dirua jarriko zuen eta Tubalek lana. Biena izango zen ontzia, baina bata lehorrean geratuko zen eta bestea itsasoan egingo zuen lan, ontziburu. Horrela ze ordenduko zion zorra. Tubalek gora egin zuen eta politikan ere eman zituen urratsak. San Pedro Kofradiako arduradun izendatu zuten. Lagunak egin zituen Bilbon. Orduantxe ezagutu zuen Etxeberria lantegiko burua. Urterik zoriontsuenak izan ziren haiek Maritxurentzat. Etxean esen falta ezer. Tubalen azken urteak, baina gogorrak izan ziren. Hitzez egindako tratua ez zuen bete, Otxagabiak eta ontzirik gabe geratu zen Tubal. Dozenaka bidaia egin zituen Burgosko epaitegira arrazoia eman ziezaioten. Alferrik. Marinel egin behar izan zuen lan azke urteetan. Ahoko infekzio batek jota, hilda ekarri zuen itsasotik. Ondo gogoan du Maritxuk beraite ikusi zueneko azkeneko aldia. Urrutitik egin zion kasun eskatori. Eskuekin egin zion keinu aitak. Eskuak bata bestearen gainean jarri eta lastan eginez. Maritxuk niri neuria egin zidan keinu bera.
bi eskuak lastanduz. Maite, esan nahi du horrek, argitu zidan izebak duela 80 urteko hizketarekin. Nik ez nuen ezagutzen eskuekin egin zuen keinu hura, aspaldi galdutako keinu izan behar zen. Amona anari buruz ez zidan gauza handirik esan. Langilea zela eta horrek hil zuela, nekearen nekez gaixotu zitzaiola gorputza. Bilbon geratu behar zen herrira itzuli gabe, baina Liborio izeneko mariner batekin maitemindu zen eta herrira eskondu zen, ama eta neba arrebak Bilbon utxita. Asko pasatu zuen zure amonak, gerran ere bakarrik egon zen urtebetez, senarri gabe. Etxean Frankoren aldeko ofizial bat hartu zuen, Javier, eta baita ere Saturraranengo emakumeen kartzelan ama preso zeukan Andre bat. Begi bitartean simurtu nionik, bai, badakit harrigarria dela. Bi bandoetako jendea izatea etxean gerra garaian, baina gauza bat ideiak dira eta bestea bihotza. Gauza bat ideiak dira eta bestea bihotza. Maritxurin hitzak hartu ditu gomutan hegaldirako deia egin dutenean. Txilera zijoan arrantzalea eta haren familia zeuden mailaren ondotik igaro naiz. Isilik zeuden, ez naute agurtu. Kontrolean, ordenagailuaren poltsa, samarra eta gerrikoa jarri ditu zintan. Atetxotik igaro naiz, ez du zaratarik atera. Gauza jaso eta atzera begiratu dut. Jendea, ilaran kontroletik pasatzeko. Ez dut inor ezagunik ikusi. Maritxurien eskuan keinu hartu dut gogoan. Aitak azken hartan egin zion keinu hura. Bien arteko keinua zen hura. Bien arteko sekretua. Azkena. Eta keinu bere egina izan diot norbait urrunetik. Esku bat bestearen gainean jarri. Lastandu eta maite esan isilpean. Ezkutuko altxorrak. 2003ko martxoan joan nintzen estreinako aldiz New Yorkera. Bush presidenteak irakiarrei emandako ultimatuma bukatzear zegoela. Elizabeth Macklin idazleak gonbidatuta joan nintzen, musikari lagun batzuekin batera, Manhattaneko lokal batzuetan emanaldiak egitera. Emanaldi horietako batean, Bowery Poetry Club izeneko aretoan, hizkuntzei buruz sekula entzundako definiziorik ederrena esan zidan Phillips Levin idazle New Yorktarrak. Euskara deigarri egin zitzaiola esan zidan. Bazuela, gure hizkuntzaren berri aurretik ere, ezagutzen zituela euskaraz idatzitako testuak, internetetik eta. Behin baino gehiagotan saiatu zela hitz horiek zer esan nahiko zuten asmatzen. Ez da urrik ere. Baina zerbaitek atentzioa deitu zion, testuan agertzen ziren hiza guztiek. Altxorraren mapa ematen du zuen hizkuntzak, esan zidan. Gainontzeko letra guztiak ahaztu eta hiza letran soilik arreta jartzen baduzu, altxorra non dagoen jakin dezakezula ematen du. Ezagutzen ez duzun hizkuntza bati buruz, esan zitekeen gauzarik ederrena zela, ura bururatu zitzaidan, altxor baten mapa. Galdutako altxor baten bila, ibili zen bizitza osoan zehar, Dario de Regoyos pintor impresionista. Impresionismoaren iraultza hauxe izan zen. Ez zuten pintatu nahi, akademietan erakusten zieten bezala. Ordura arte, ikasi egiten zen zaldi bat nola pintatu, baina ez zieten begiratzen benetako zaldiei. Moldei jarraitu, besterik ez zuten egin behar. Trikimailuak ikasi. Bada, impresionistek erabaki zuten akademiak albo batera utzi eta kalera ateratzea. Beren begiekin ikusten zutena pintatzera. Beraiek izan ziren paisaiak margotzera, kantauri itsasartzera etorri ziren lehenak. Itsasartzeko argitasun hori jaso nahi zuten beren mihiseetan. 1906ko aste santua, Dario de Regoyos margolari impresionistak Ondarroan igaro zuen. Ez zen lehen aldia, sarrita zen etorria pintatzera. Marinak pintatu zituen, gehiena, itsasaldeko biztak, ontziak goizalban itsasora ateratzen edo arratsaldean bueltan zetozela. Emaztearekin batera hartu zuen gela hotel de la Bahia Dotorean.
une zoriontsuak izan omen ziren haiek Regoiosen bizitzan. Indartsu eta baikor sentitzen zen pintorea, eta indar horren seinale da egun horietan egin zuen lana. 3-4 egunetan Hegaluze txalupen irteera izeneko kuadroa pintatu zuen. Ekinaldi bakarrean iaia, eta pozik geratu zen lanarekin gainera. Arro zegoen kuadroaz eta alaz esaten zien lagunei ere, uraz ezela behar bada ordura arteko bere kuadrorik onena. Horren arro zegoen Regoioz kuadroarekin ezen ez zuen saldu nahi izan bizitza osoan, eta berarekin batera eramaten zuen, egun zoriontsu haien horigarri gisa edo. Artista hil eta kuadroa Gregorio Ibarra izeneko enpresa gizon batek erosin zuen. Zoritzarrez, kuadroa galde egin zen 1926ko gerran. Geroztik ez zuten haren estarnarik atera. Misterioa sortu zen, non ote zegoen kuadroa. Desegin ote zen edo bazterren batean geratuko zen. Misterioa handitu ahala kuadroaren entzutea ere handitzen joan zen. Melankolia handiko kuadroa zen, itsaso zabala zeru gorrista tragiko distiratsuaren azpian. Eta antxe, txalupen bela handiak, bandera hori erraldoiak bailiran, prozesio amaigabea dardara egiten duen uraren gainean. Horrelaze deskribatu zuen Rodrigo Soriano kritikariak. Garaiko beste kritikari bat, Juan de la Encina, kuadroaren zirriborroa egiten ahalegindu zen, baina hortxe galdu da margolanaren ubera. Behin baino gehiagotan, esan diot neure buruari, ez legokela gaizki kuadroaren inguruko intrigazko novela bat idaztea, baina niri benetan beste misterio batek galarazten dit osasuna. Aste santua bazen, nola pintatzen zitzakeen Hegaluze txalupak, Hegaluzea San Pedro ondoren harrapatzen da eta nahastu egin zen alakoan gizona, edo benetan egun zoriontsuak igaro zituen, tamaina horretako deskuidoak izateko adinakoak. Dario de Regoiosen ondotik pintori ugari urreratzen zen itsasaldeko argi horren peskizan. Hori gerra zibila hasi zen arte. Gustokoen zuten ikuspegia zubi zaharrean zen. Zubi aurrean haiek, Gilardek eta Aurelio Artetak berak mihizera eraman zuten Artibai ibaiaren gaineko zubi zaharraren figura. Aurelio Arteta 1910ko hamarkadan hasi zen Ondarroara urreratzen pintatxera. Bertan, izan zituen zubi aurretarrak maizu. Haiek bezala, berak ere margotu zuen zubia. Hala ere, Artetak zerbait modernago nahi zuen, aurrera eman pauso bat. Zubia esen berarentzat galdutako garai ederren simboloa. Euskalduntasunaren simboloa bazen. Batzuek zioten bezala beste itxura bat eramango zion. 1910 urtean bertan, El Puente izenarekin ezagutzen den lana moldatu zuen Artetak. Margoan bapore bat igarotzen da zubiaren azpitik. Baporea berariaz sartu zuen, zubian erdi aroko aireari kontrastea egiteko. Dena den, ez da hori berrikuntza bakarra. Argazkingintzaren teknika erabiltzen zuen pintatzean eta antz handia du kuadroak pintoreak garaiko egunkarietako egiten hasi ziren ilustriazioekin. Garaiz hartako pinturen artean bada beste harrigarri egin zaidana. Despedida de las lanchas, bertan 4 emakume ageri dira, itsasora doazen barkuak agurtzen. Emakumetako batek ume bat du, eskuetan hartuta, altxaturik. Nolabait itzultzeko esan nahi dio senarrari. Antxe daukala zain umea. Uztail honetan bertan argazki bat ikusi nuen interneten. Kanaria Uhartetara zijoan kaiuko baten erratatua zen. Egunak eta egunak eman zituzten itsasoan nora ezean, eta azkenean salbamendu ontzi batek salbatu zituen. Andreek beren umeak jasotzen zituzten eskuekin salbamendu ontzitik ikusteko jakin zezaten umeak zituztela txalupan. Artetaren irudi bera zen emakume Afrikara hiena. Benigna Zubikarai izan zen Artetaren modeloetako bat. Benigna 18 urteko neska liraina zen orduan. Artetak kalean ikusi eta eskatu zion ea bere modeloa izango zen. Neska pozarren joan zen etxera pintorearekin izandako elkarrizketa kontatuz, baina herrieta egin zioten gurasoek. Esan zioten emagalduen kontua zela modelo gisa aritzea eta pentsamendurik ere ez. Bazekiten ez, Benigna pozik zebilela pintorearekin etxetik ateratzea galarazi zioten.
zubi zaharrena baino ezen aterako zubiko iturrira hurbila. Baina neska bizia zen benigna eta bazekienez hilara luzea egoten zela iturrian ura hartzeko ezagun bati usten zion kantina eta aitzakia horrekin Artetaren eskudiora joaten zen modelo gisa aritzera. Horrela ez egin zizkion erretratuak Artetak, iturriko tarte horietan. Horren ondo gorde zuen sekretua benignak, ez zen inor ez zuen ez jakin urte andana igaro arte. Benigna hilik zegoela behin aldezarreko ospakizun bat zela eta Artetaren kuadroaren reprodukzioak jarri zituzten dendetako erakusleioetan, argazki zaharrekin batera. Artetaren kuadro bati begiratu eta hau Amona Benigna da eta esan zuen hiloba batek. Horrela jakin zuen erantzun txarrekoa izan zela Amona eta Ezekiela men egin gurasoen esanei. Modeloa izatea ez zen bat ere samurra sasoi batean. Frankismoan arezaiagoa bilakatu zen, pintore batek Felix Beristainek kontatu zidanaren arabera. Beristainek Zubia aurrean naia pintoreak ezagutu zituen. Iparkalean omen zuen estudioa. Argi iparretik sartzen baitzen, han eta iparreko argia baita pintatzeko honena, gutxien kutsatzen duena. Zubiza urretarrek beka lortu zioten Beristaini Frankoaren garaian. 200 seminaristak lortu zituzten gainontzeko beka guztiak eta bat bakarra eman zuten pinturarako, Beristaini eman ere. Estudio txiki bat ere lortu zioten ala da bestela, Elizako kanpandorrearen azpian. Udaleko ganbara antzeko bat zenura eta traste zaharren artean moldatu behar izaten zuen pintatzeko margolari gazteak. Bandera zaharrak, buru handiak, erratzak eta beste. Halaber, debekatutako liburu ganbara hartantze zeuden gordeta. Ura pahotza pentsatu zuen berak, liburu haietan eskutu plazerak aurkitu zituela pentsatuz, bekatu guztietarako bideak. Baina liburu debekatuak ez ziren honren besterako, inozogeak ziren. Antze zeuden Baroja, Kipling, Stevenson liburuak. Gure osaba bat, Osaba Boni, bertan egokitu zitzaion behin, estudio biltokia izateaz gain, herri kartzelaren funtzioa ere betetzen baitzituen. Eta itsasorako debekua izan da atera egin zelako zigortu zuen Osaba pare bat egunez kamara zahar harten egotera. Itsasorako ginean handiegia zuen. Bibiak egon omen ziren liburu debekatuei bea. Modeloak ere estudiora igotzen ziren tarteka. Eliza ondoko botikako jabeak hori ikusi eta kesatu egin ziren bikaioari. Ea zer santarkeria egiten zuen han kanpandorrean neska gazte haiek. Azkenean hitz egin zuen Beristainen estudioa. Kartzela ordea ez zuen itzi. Mustro bat, arroa egiten duen mustroa. Roka esaten zaino Irlandako elezaharren rokal irlari. Horroa egiten duen aitza. Tradizio zeltaren arabera, aitza agertzen den 3. aldi munduaren akabera helduko dela omen da. Aitza agertu eta desagertu egiten baita. Udan da soilik ikusgai, neguak olatuek estali egiten dute, desagerrarazi arte. Olatu erraldoien fenomenoa ez da oso ikertua izan zientzalarien artean. Marinelen kontakizunak mitotzat hartu izan dira beti, esaten zuen olatuek mendita maina. Antzean zulen rokan alde horretan. Ez zieten, sinesten, esagerazioa zela uste zuen. Gure aitak ere alaxe esaten zigun. Gure etxearen tamaina hartzen zutela neguan olatuek. 7 solairuko etxe baten barruan bizi ginen, 5. Teilaturaino heltzen zirela olatuak zioen berak. Baita zera ere, esaten genion nebarrebok, pentsatuta bere buruari importantzia eman nahian zebilela. Ezen azerretzen. Zientzialarien artean, ostera, olaturik handienak 15 metro ez zituela gainditzen uste izan da duela gutxi arte. Naiz eta itsasgizonek bestelakoak esan. Olatu handiek ez dute zerikusirik tsunamiekin. Horiek lurrikarek sortzen dituzte eta lehorrera iristean egiten dira handi, itsas ondoa ukitzen dutenean. Arrantzale batek baino gehiagok esan dit, ontzi azpitik pasa izan zaizkiola tsunamiak, eta konturatu ere ez direla egin.
urrandietan basabiltza ez direla batere arriskutsuak. Aitzitik, olatu handien fenomenoa beste kontu bat da. Neurketak sateliteen bitartez egiten hasi zirenean, konturatu ziren uste baino olatu erraldoi gehiago daudela Atlantikoan. Baina satelite bidez egindako neurketetan, ez zen nabari benetan zein zen olatuen altuera. Horretarako itsasoan bertan egon behar. 2000 urteko otsailean sekula neurtu den olaturik handiena aurkitu zuten Eskozia iparraldeko Rockall itsasaldean. RSS Discovery ontziak neurtu zuen urte hartako otsailaren 8an, iluntzeko 6ak eta goizeko 6en artean. Ontzia, iparra 57,5 graduko eta mendebala 12,7 graduko posizioan zegoen, Rockall ekialdean. Eskoziatik 250 kilometrora. Haizeak mendebaldetik jotzen zuen. Naomi Holiday zientzilariaren taldeak egin zuen deskubrimendua. Bitxiena da, ekaitzik handienetan ez direla sortzen olatu horiek. Urakanetan, ontziek eta buiek egindako neurketetan, adibidez, Iban urakanarekin egindakoetan, 17,9 metroko olatuak zenbatu ziren gehien jota. Honako hause dio Naomi Holidayk. Were extreme waves in the Rockall throw the largest ever recorded? Geophysical Research Letters. 33. volumena. L0-5-6-1-3. 2006 artikulu zientifikoaren ondorioetan. Satelite bidezko altimetroak erakutsi du olatuak ez dituela behar bezala neurtzen eta txikiagoak ikusten dituela. Gure ontziko neurgailuek 29,1 metrotako olatua aurkitu dute. Inoiz zenbatutako olaturik handiena. Ondorioz, argi dago azterketak ozeanoan bertan egin behar direla, buia eta ontzien bitartez. 29,1 metro, aitaren neurketekin gomutatu nintzen. 7 solairuko etxea. 7 bideriru, 21. Horri gehitu behar bazaio, beheko solairua, demagun, 4 metro dituela, 25 metro. Teilatuak beste 2, 27 metro. Zuzen zebilen, olatu hark, gure etxea estaliko zuen. Labur metraiak 16 milimetrotan. Itsasaldera ateratzen dira hegazkinak Bilbotik. Airea hartu eta Bilboko itsasadarrari jarraitu dio abioiak, itsaso zabalerantz. Garai batean, Ibaizabal ibaian behera egiten zuten zamaontzien bidea egin dugu. Egoaizearekin garbi-garbi ikusten dira bazterrak, Bilboko ibaiko garabi zaharrak, fabrikak, portu berria. Ohikoa da gurean udazkeneko egoaizea. Urrian sartzen bada, ia gabonak arte eusten dio eguraldi epelari. Amaren parteko amonak, Anparok, esaten zuen 1926ko negu ura epele-epela izan zela, ez zuela ia elurrik egin. Jainkoak gerra lehunduna izan balu bezala, gudariekin errukitu izan balitz bezala, alase esaten zuen berak. Itsasora iritzi eta eskuinaldera egin du bira hegazkinak, Galea Lurmuturra, Sopelako hondartzak eta ondotik Urdaibai, Gernika. Ondarroa mutriko aldera iritsi bezain laster Lehorrerantz egin du abioiak, kontinente zabalerantz, Frankfurterako bidean. Ondarroa mutriku artean dago San Jeronimo auzoa. 2005ko udazkenean zutabe bat idatzi nuen, San Jeronimo izenekoa. Bertan kontatzen nuen nola gaztetan San Jeronimo auzoko erromeriara joan nintzen gurasoekin. Iraiaren 30ean izaten da han jai eta urtero egiten du euria. San Jeronimo txisati esaten diote horregatik herritarrek. Kontua da, gurasoekin joan nintzen aldi hartan Kasianok jotzen zuela auzoko plazatxoan. Sarreran karta bat eman zidan emakume batek, gazte guztiei bezala. Andreak 2 karta joko zituen eta mutilei joko batetik banatzen zien eta neskei beste batetik. Norbere karta berdina zuenarekin egin behar zen dantzan, ura estualdia.
Lotxak gainditu ezinik, bazter batean bota nuen zorioneko karta hura, eta azkenean ez nuen inorrekin dantza egin. Neure buruari galdetzen nion nor izango ote zen nire karta berdinarekin zain zegoen neskatila hura. Ea aurkituko zuen maitasuna geroztik, edo oraindik ere zain zegoen kartadun mutikoa noiz agertuko. Horixe zen zutabean kontatutakoa. Zutabea 2005ko udazkenean eman zen argitara. Negu hartako gau batean nereak esan zidan, ni neu nintzen San Jeronimon zure karta bera zuen neska. Geroztik ez gara banandu. Udaro ekainaren hasieran bidaia bera egiten zuten bastidartarrek. Bilbon autobus bat alokatu eta bertan sartuta biatzen ziren Ondarroa aldera. Familia eta baita neskameak ere. Autobusaren irudiak ere grabatuta datoz bastidak berak filmatu zituen 16 mm film laburretan. 20ko hamarkadako irudi zaharretan, kabriolet erako autobusa ageri da eta bertan arkitektoaren seme alabak ileak airean eta barrez. Ekainean iritzi eta irailean egiten zuten buelta. Uda osoa izaten ziren kostaldean. Gizon metodikoa zen bastida, eta familiaren eguneroko bizitza ere ordenatuta izaten zen. Goizean goizik jaiki eta mezetara joan, gero handik hondartzara eta hirurak aldera bazkaltzera. Zuen aita eta bere anaiak ere maiz etortzen ziren urekin bazkaltzera etxera. Hondartzako zereginak bukatu eta gero, aitona ere maiz egoten zen gurean. Gogoan dut neguko egun batean Bilboko etxean agertu zitzaigula legatz handi batekin. Gu harrituta geratu ginen, izan ere zuekin oroitu naiz. Horixe izan zen esan zuena, kontatu zigun Carmen Bastidak. Arratzaldean etxeko lanak egin, asteburuetan ibaian arraunean egitera. Elizara goizeko 7etan joaten ziren. Goizeko 7etarako mesetara joatea ez genuen atsegin. Goizegi izaten zen guretzat. Baina eskertu ere egiten genuen horren goiz jaiki izana. Batez ere herriko jaietan. 11etako mesara joan ez gero Eliza kanpoan buru handiak izaten ziren eta umeen zain. Eta ni oso beldur nintzen buru handiekin. Bastida bera etxean geratzen zen eguerdiko ordu bat arte, lanean. Atzerriko aldizkariak irakurtzen edo musika entzuten. Gramofono bat zuen egongelan eta baita hainbat disko ere. Gustukoen zuen musika Warnerrena zen. Lana Gaztain ondozko mahai handi batean egiten zuen. Antz egiten zituen diseinu denak. Hauze zuen lan egiteko mahaia, esan zigun Carmenek aitaren mahaiaraztan duz. Mahai beraren gainean ari ginen kafea hartzen. Antze zituen baraiaturik Carmenek zuri beltzezko argazkien albumak. Nereak eta biok egin genion bizita Carmeni Bilboko etxera. Etxe aldatu gabe zegoen Ricardo Bastida bertan bizi zenetik. Ematen zuen arkitektoak kaleko atea zabaldu eta gertu egingo zela. Lan egiteko tokia berak utzi zuen bezala zegoen. Lagun pintoreen opariak paretetan ezekirik. Tartean, artetaren lanak. Madrilgo Banko de Bilboko muraletarako paperean egiten zituen bozetoak. Ordu bat aldera gertzen zen Bastida hondartzara. Biti trajez jantzita. Jakak kentzen zuen eta alkandora zurian zoinean egoten zen. Antze egoten zen, itzalean, lagunekin solasean. Alkandora ari buruz Carmenek esan zigun bazegoela ezaera bat herrian. Bastida hori, edo garbiegia, edo zerri hutsa da. Edo egunero aldatzen du alkandora, edo eguna joan eguna etorri berbera erabiltzen du. Beti janzten baitzen alkandora zuriz. Esan beharrik ez dago egunero aldatzen zuela torra. Argitu zuen Carmenek irribarre batekin, eta atzeden hartu zuen gero. Gogoratzen duzun garai hartako gauzetatik zein duzu gustukoen, galdetu nion izilune baten ondoren. Marrubizko izozkien zaporia, ekainean mendiko marrubiak jatzotzen genituen eta izotz bila joaten ginen gero portuko izotz lantegira. Marrubiak bildu, izotzaren jabe egin eta etxean egiten genuen izozkia, ez zait segundo ahaztuko zapore hura. Egunik alaiena zarantzari gabe abuztuaren 15 izaten zen, Ama Virginaren eguna. Herriko jaiak izaten ziren eta egun horretan betetzen zituen urteak Ricardo Bastidak. Herriko aur guztiak joaten ziren haien saletera. Ricardo gozokiak banatzen zituen eta horren artean. Bastidak maite zuen zinea. Saletasun horri jarraiki 20ko hamarkadan hasi zen filmak grabatzen. Fikziozkoak ziren batzuk, eta familiaren beraren egunerokotasuna jasotzen dute besteak. Zoratu egiten gintuen aitak. Hasieran polita zen filmena, mozorrotu egiten ginen eta artista sentitzen ginen.
baina gero ura dena antolatu behar zen, esenak prestatu, behin eta berriz grabatu. Gaur da eguna, harritu egiten naizela aitak hartzen zuen lanarekin. Zertarako eta seme alabekin ekintza egiteko zioen Carmenek filmei buruz. Zaharrenetik hasi eta berrienera arte filmak ikusi genituen. Gente de mar, izan zen ikusi genuen lehena. Itsasoko jendeari buruzkoa zen filma. Nola egiten duten lan arrantzaleek baldintzarik okerrenetan. Ontzi baten galera ere grabatu zetorren. Ekaitz eta guzti. Benetakoa ematen zuen. Naiz eta efektu espezialak egiteko jostailuzko txalupatxo bat erabili. Ondarroa eta Lekeitio bitarteko Sagustan izeneko kalan grabatu zuten. Eta oro bat irabaltza deritzan aietzaren parean. Aktoreak Bastidaz senare mazteak eta beren seme alabak ziren, eta etxeko langileak. Bigarren filma baserri jerokoa zen, Las albarkas de Jose Mari. Benetako baserri batean grabatu idi parea ere eta guzti. Hirugarrena humorezkoa, Dr. Patatov. Mediku ero bati buruzkoa. Horien atzetik familiaren beraren eguneroko bizitza azaltzen zuten grabazioak zetozen. Arrigorri ondartzan bainatzen. Ricardo arkitektoaren semerik nagusiena ageri zen. Mutil Iraina zen, arkitektoa, bera ere. Hil egin zen gerran. Aitarekin batera bidaia egin zuen. Estatu Batuetara mutiko zelarik. Bota nion nik, arkitektoaren biografian nuen irakurria. Halaxe da, 14 urte baino ez zituen. Atlantikoa zarkatu zuten eta New Yorken, Chicagon, Detroiten eta egon ziren. Aitak bidaiaren egunerokoa idatziarazi zion. Ez da gauza handia, umeen kontuak. Egunerokoarenak harridura keinua aterarazi zidan. Zerbait galdetzera joan nintzaion, baina Carmenek filmean jarri zuen arreta. Begira Atano 3. Egia zen, Atano 3. agari zen filmean. Herriko frontoian pilota partida jokatzen txapela burutik kendu gabe. Lekeitioko bidetik zetorren, txirrindulari lasterketaren irudiak ikusi genituen gero, Barru eta Beina ziklista handiaren balentriak. Ondotik gero seme alabak berak nola jakitzen ziren goizean ohetik, nola bazkaltzen zuten zumezko aulkietan eta ilea mantelinaz estalirik. Jose Maria semeak praka luzeak jantzi zituen lehen eguna. Urteek aurrera egin ahala beren itzura aldatuz doa, zuri beltzezko irudietatik koledunetara. Carmen bera agertzen da umea zelarik, Carmen neskak oskortuta Doña Casilda parkean. Carmen emakumetuta udako txaletan. Kolorezko irudi horiek dira azkenak. Azken irudiak familiaren erretratu bat dira. Neskameekin lorategian. Lehen planoan Ricardo eta Rosario senare emazteak zahartuta. Gauza bat gertatu zitzaitan deigarri. Senare emazteen arteko geinu bat. Aloko batean senare emazteek elkarri begiratzen diote, gertu daude bata bestea gandik. Une batean ematen du muzua emango diotela elkarri, baina Rosariok sudurrean kolpetxo bat emango dio Ricardori atzamar puntarekin. Senarrak irribarre egingo dio. Nire bizitza jasoera biak aldatu zuten. Lehenengo kolpea gerra izan zen, bigarrena aitaren heriotza. Carmeni begira geratu nintzaion. Emakume urtetsua zen, baina bere begi handiak kaste batenak ziren. Gure aitak beti nahi izan zion bizita egin Carmeni. Gure amari esaten zion behin edo behin joan behar zirela beraren gana eta txikitako kontuak kontatu. Ez zuen sekula ere egin, orain ni nengoen emakumearen aurrean eserita. Aita harritu egin zen atlasa hartu eta boligrafoa eskuan joan nintzaion egun hartan. Itsasotik erretiroa hartu eta gutxira izan zen. Boligrafoa eman nion herritik rokailerako ibilbidea zein zen zehat mehatz marra ziezadan. Mesfidantza agertu zuen beste lemazain batek itsasoko sekreturen bat eskatu balio bezala, kale eskutu baterako bidea. Egin zuen azkenean, Frantzia igaro San Jorge kanaletik gora egin eta ipar mendebalderantz. Horize zen rokailerako bidea. Bere esku urduria marrasten ikusi nuenean sentsazio arraro batek hartu ninduen. Ulertu nuen atlas hartan betiko geratuko zela markatua aitak boligrafoz egindako marka hura. Baina era berean zerbaitek esan zidan bera ezela egongo beti.
liburuko marka betiko zela baina aita ez. Ikara sentitu nuen aita galtzeko izua. Lemazain batek sekula ez ditu bere navigazio kartak erakusten. Lehorreratzen denean berarekin batera eramaten ditu erroiluak etxera. Heriotzak ere ez du sekula kartarik erakusten. Txeko kontuak. Idazleak behar du babesa, batez ere hasieran. Konfiantza asko jaso nahi izaten du. Kanpotik entzun bide zuzenetik doala. Ez dela okertu azken bide gurutzea erabakitzean. Idazleak behar du babesa hasten ari denean. Horregatik galdetu nion iritzia aitari nire lehen zutabea argitaratu nuenean prentzan, haren onespena jasotzeko. Argitaratu nituen hasierako lanak ziren zutabe horiek. 1988 urrun hartan nire astapenak. Lehen zutabe ura ikaragarri landua izan zen, idazketa ordu luzeen ondorio. Albait hobekien idazteko ahaleginean ipuin laburraren pareko atera zitzaidan, baina geroztik konturatu naiz ipuinak ipuin direla eta zutabeak zutabe. Zutabeek ipuinik ez duten ezinbesteko ezaugarria baitute, batekotasuna. Aitaren erantzuna esen edonalakoa izan, ez zuen haren onespenik jaso. Aitzitik kontakizun batez bitartean erantzun zidan. Mutil koskorra zelarik omen ziren herrian bi apaiz, sermoia esateko bakoitzak bazuen manera jakin bat. Bata hurbila zen, jendeak samur jasotzen zituen ark esan nahi zituen guztiak, Don Manuel. Bigarren apaizaren estiloa ostera makurra zen, ez zitzaion ezer ulertzen. Don Jesusi buruz ari zitzaidan. Elizako hasierako hilaretan esertzen ziren aberantzentzako esaten zuen sermoia, atzeko hilaretakoak kontuan hartu gabe. Bada nik bigarren apaiz horren moduan idazten duela esan zidan aitak, Don Jesusen moduan, zirkinik egin gabe. Beti eskertuko dio aitari horren zintxo jokatu izana. Alde batetik argitu zidan nik idatzitakoa lar literarioa zela, egunkari baten argitaratzeko. Eta beste aldetik ez zidan iritsi zuen bat eman, ez zuen esan, zutabea ora da, edo txarra da, ona da, edo txarra da. Kontakizun batez apaindu zuen haren argudioa, balorazio zuzenik gabe. Horixe izan nuen gogokoen. Alegia, kontakizun haiekin askoz garbiago ikusi nuen dena. Izan ere, kontakizunek errealitatearen nabardurak jasotzen dituzte, eta nabardurak dira bizi. Bitxia da nola egiten duen lan oroimenak, nola geure erara gogoratzen dugun, garai batean ustez errealitate izan zena fikzio bilakatuz. Familietan horrela funtzionatzen du behinik behin. Gure aurrekoak gogoratzeko haien historioak kontatzen dira, eta anekdota horiengatik dakigu pertsona hori nolakoa izan zen. Rolak ezartzen zaizkigu eta rol horiei jarraiki oroitzen gaituzte. Amaren amonari buruz esaten da erlijiozalea zela, eta horretzekin geratu da. Amona Susanak gona luzeak janzten zituen, eta ospina ere edaten zuen aurpegia zurbilago izan eta bere edertasuna apaltxagatik. Gabonetan jaiotza handi bat jartzen zuen etxean, etxeko saloi osoa hartzen zuen horretarako. Berak egiten zituen eskuz jaiotzarako argizarizko irudiak, egiten zituen hartzainak eta ardiak, egiten zituen santuak. Mendiak goroliorekin moldatzen zituen eta ibaitziki bat ere izaten zen benetako urez. Herriko jendeak ohitura zuen bizita egiteko amonaren etxera. Gurasoak eta aurrak joaten ziren Susanaren jaiotza ikustera. Etxetik ateratzean, txanpon batzuk usten zituzten akolito baten irudiak zuen otarretsuan. Alaze ateratzen zituen sosak Amona Susanak. Horretan eta Erizako santuak atontzen. Ama Doloretakoaz arduratzen zen batik bat. Arropa garbitzen zizkion Ama Virginiaren irudiari. Behin ez beharra gertatu zen. 1908ko uztailean itsasondamendia izan zen. Herriko arrantzalek beldurrez hainbat diru eman zioten Elizari horrelakorik atzera gerta ez edin. Diru horrekin kapa berria egin zioten Ama Doloretakoari, eta kapa zaharra beretzat hartu zuen Susanak eta kutxa batean gorde. Gure Amona Anparok, haren alabak, zertarako behar zuen kapa hori galdetu zion. Hiltzen naizenean, kapa honekin jantzi nazazuela nahi dut. Alabak ezin zuen sinetzi, bere honetik ateratzen zuen Susanak kapa zaharra kutxatik hartu eta balkoian eskegitzen zuenean, egoaizea bazen.
Egurastatu egin behar da kapa, egun handirako, izaten zen Susanaren erantzuna. 1908ko itsas galera latxari buruz aritu zitzaidan hain zuzen ere izeba Maritxu. Begoñako etxera bisite egin nionean. Esan zuen Aitona Kanuto eta Osaba Ignacio Ondarroako badian berta ito zirela, eta ez zutela jengorputxik aurkitu. Kontatu zidan etxekoek gertutik ikusi zutela hondamendia, baina ezin izan zutela ezer egin. Berez, gertaera tragikoa zena, are larriago bilakatzen zuen familiakoek ikusi izana. Hondamendia jaso zenean, Maritxu artean jaio gabe zegoen. Berari ere kontatu egin zioten gertatutakoa, etxean, seguruena. Eta berak alase helara zidan neuri ere. Berak gertutik ikusi izan balu bezala. Baina Kanuto eta Ignacio Badilaren eriotza agirien bila joan nintzenean bake paitegira, ezustekoa hartu nuen. Paperak prest zituen Martak. Kanutoren eriotzaren berri jasotzen zuen akta ere antxe zuen. Baina datu batek harritu ninduen. Aitona Kanuto eta enparauak ez ziren hil Ondarroako badian, Santander aldean baizik. Garaiko kroniketan begiratu nuen gero eta antxe ageri da paperak ez zeudela oker. Santander aldean izan zela hondamendia. Zehestasunak ere ematen zituzten. Haizeak bapatean aldatu zuela ipar-mendebaldera eta antxe ondatu zirela belauntziak. 28 lagun hil ziren guztira 1908ko uztailaren 12 hartan. San Marcos ontzian 7, San Jeronimon 8, Santa Margaritan 2, Jesus Maria eta Josen 3, Nuestra Señora del Antiguan 3, Concepcionen 4 eta San Ignazion bakarra. San Jeronimo belauntzia ura salera ibili atera ahal izan zuten Joaquin Bustamante bapore ibili zen basteraiek miatzen ala eriden zuen. Ontzi barruen erloju bat aurkitu zuten 11:00 geratua. Baina nolatan esan zidan Maritxuk, Ondarroa izan zela galera, zergatik toki aldaketa hori, horren handia izan zen tragedia, ezen ura gogoratzean eriotzaren tokia ere aldatu egin zuten. Urreratu egin zuten, Santanderretik Ondarroara. Oroimena gerturatu egin zuten Samina. Interesgarria da ohartzea nola egiten duen lan oroimen kolektiboak. Elorrioko Berriozabaleko iturriaren kasua horren adierazlea da. Belaunaldiz belaunaldi uste izan da iturriak motibo inkak errepresentatzen zituela. Iturria Manuel Berriozabalgoitiak eraikiarazi zuen, 19. mendean. Legeak ikasi eta Peru aldera joan zen. 1903an iritsi zen Kuzkora. Emakume kreol bat ezagutu zuen bertan, Maria. Beltzarana handiak zituen begiak, iluna tristeak munduaren sama larregizko balitzaile bezala. Etxe honekoa zen Maria, Peruko aberetzenetakoa. Haren gurasoak ez zuten nahi etxerako Manuel Berriozabalgoitia ez ezagun ura. Europatik etorri berri zen legealdi gazte ura. Handik 4 urtera eskondu ziren. Azkarra zen mutila eta zuhurra. Urte gutxian, Mariaren familiako ondasunak biderkatu egin zituen Aitagin Arrebarren harridura eta zorie onerako. Bazirudien ez zuela ezer okertuko haien bidea, baina aurki guztiak du bere infrentzua. Matxinoak altxatu ziren Kiton, eta gero Karkasen eta gero Potosin. Laster lortuko zuten Espainiarekiko independentzia. Ondasun guztiak geldurik Europara itzuli beharrean aurkitu ziren Manuel eta kidekoak. Esaten dute luzeegi egiten zitzaizkiola Mariari Elorrioko neguak. Ez zuela izaten norekin mintzatu, norekin ondo pasa. Gizonari ondasunak barreskuratzeak hartzen zion gogoa eta etxetik kanpo egoten zen luzaroan, Madrilen. Eta Mariari udazkenera iritzi orduko halako nahigabe bat sortzen zitzaion bihotzean, eta gomuntan hartzen zituen Kuzkoko baster eguzkitsuak eta kale zaratatsuak. Aldatu egin zen Maria, gero eta isilago zen.
bakarrik ikusten zuten inguruko basoetan paseatzen. Afal orduan ere ez zuten elkarrekin hitz egiten senar emazteek. Manuelek orduan erabaki zuen iturria eraikitzea. Iturria Arkuzko ekarriko zuen gogora. Hango argia Mariak eta biek bertan igarotako urte zoriontsuak. Esan eta egin, Miguel Elkoroberi Sabarrek egin zuen diseinua. Inguru hartako haragin onenak aukeratu zituzten. Kontu handiz aukera zituzten harriak kontu handiz zizelatu, kontu handiz jarri bata bestearen gainean. Horixe da kontatzen dena. Niri atsegin zitzaidan iturriaren historio hura. Atsegin zitzaidan alde batetik erbestearen kontua. Manuel eta Maria biak ala biak izango ziren erbestean zeuden tokian zeudela. Biek ala biek izango zuten noizbait sorterrira itzultzeko guraria. Naiz eta jakin denborak aldatu egiten dituela tokiak eta jendea. Eta batez ere atsegin zitzaidan norbaitek halako gauza eder bat egin izana laguna posteko. Azkena alegin hori egitera ausartu izana. Izan zirena berriz izaten saiatzeko. Esaten da fantasia errealitatean oinarritzen dela, baina kontakizunaren legea da egiaren parte bat soilik kontatzea. Hala behar du izan, bestela ez du funtzionatzen. Eta halaxe jakin nuen iturriaren kontakizunak ezer gutxi zuela benetakotik. Miguel Elkoroberi Sabarrek ez zekien ezer Peruko arteaz eta bestelako eskola bat hartu zuen oinarritzat iturria egiteko. Neoklasikoa. Manuel Berriozabalgoitiaren asmoa esen bat ere erromantikoa. Progresoan sinesten zuen Manuelek. Eta iturria auzo hartako biztanleen bizi baldintzak hobetzeko eraikiarazi zuen. Gainerako guztia jendearen asmazioa da. Lagun bi, agurkeratzerakoan Carmen Bastida zorro bat jarri zuten nire eskuetan. Hauze da Arteta eta aitaren arteko postatrukea. Espero dut zerbait baliagarria aurkitzea bertan. Zuretzat dira, ez duzu bueltan ekarri beharrik esan zidan. Jatorrizko karteen fotokopiak ziren, bizitan nindoala jakinik. Jakinik alaber Arteta eta Bastidaren arteko harremanaren astarnen atxetik nenbilela. Presukan zorroa. Ez zidan eman ordea agurtzeko ordu arte. Ez keza, jende hona ziren zuraitona monak esan zidan, bimusumateko urreratu nintzaionean. Zerpentsatua eman zidan. Biharamunean, zorra zabaldu eta Arteta Bastida arteko kartak behatzarik nio. Tamalez, txaleteko murala eta Banko de Bilbaokoa egin zuten garai eskutitik ez etorren. Gerozeako, jakin nuen Madrilgo obrak izan zirenean, Bastidak astero egin ziola bizita Madrilera Artetari. Gutunen beharrik ez zen izan orduan, beranduagokoak ziren kartak. Madrilgoa, pentsatu bezala atera zen, arrakasta handia izan zuten. Horren ondorioz, beste horren beste egitasmo egin zituen batera bi artistek, lehena Bilboko Institutuan. 1927 urtea zen. Urriaren lehenean zabaldu zuten Bilboko erdialdeko lehen institutoa. Eta Alfontso, 13. erregaren erretratua nahi zuten okasiorako. Institutoa Bastidak diseinatu zuen, eta Arteta lagunarekin gogoratu zen orduan ere. Sasoiz bukatu zuen pintura Artetak, eta egun seinalatuan eskegi zuten kuadroa institutoko paraninfoan. Gerra ostean galdu egin zen, ordea arrastori utzi gabe, eta lase agertzen da arte liburutan ere, aldutako kuadro izan. 2005ko udaberrian egon nintzen, instituto horretan bertan, itxaldi bat ematen, paraninfoan hain zuzen. Aretora sartu eta berehalase konturatu nintzen, antze zegoela kuadroa, erdi-erdian, ezin nuen sinetsi. Harribitzia duzu hemen, esan nien ikasle eta irakaslei. Harri eta zur, nik neuk ere uste bainuen kuadroaren arrastoa galdu zela. Orientzun eta irakasletako bate kuadroaren historia kontatu zidan. Kuadroa ez da beti egon toki berean zintzilik. Duela gutxi traste zaharren gelan, pipia jandako mahai eta ulkien artean. Kuadro handia bat idoro zuten. Kuadroa Frankorena zen, 80ko hamarkadan margotua.
Ura garbitzen hasi zirelari konturatu ziren azpian bere irudi bat zegoela margotuta. Gaineko pintura kendu eta Alfontso amairugarrenaren aurpegiarekin egin zuten topo, esan zidan irakasleak. Artetaren kuadroa urase zen, urte horietan guztietan, kuadroa esen atera ikastetxetik, bertan egon zen, baina beste irudi baten azpian. Gauza guztien gainetik zegoen Franco diktadorea. Elkarrekin egin zuten bigarren enkargua Logroñoko seminarioaren izan zen. Logroñoko apaizgaitegia atonduko zuten pinturak, margotzeko proposamena egin zion Bastidak Artetari. Lana infernu hutsa izan zen Artetarentzat, seminarioaren ardura zuen Gotzaina. Ez zen gehiagizio margolari agnostiko hartaz, eta lanean ere ez zuen bakean usten. Gaizki pasatu zuen Artetak eta nabari da hori eskutitzetan, baina badute bere alde komikoa ere. Gutunok irakurrita garbi eta garbi ikusten da nolakoa zen Artetaren eta Bastidaren izaera. Arraz desberdina ziren bata bestearen gandik. Artetak eskuk idazten zituen Gutunok horri erdi bat hartu eta tolestu egin zuen. Aurreko alde horretan hasten zen idazten eskutitza, gero barruko aldean eta azkenik azkaldean. Akatzen bat baldin bazen, ziriborra egingo zion gainera eta aurrera jarrituko zuen. Bastidaren Gutunek ez dute horiekin zerikusirik. Guztiz bestelakorak dira. Makinaz daude idatzita, garbi, eta ez dute ziriborririk. Zergeta ere horriaren atzean kalko bat zuela idazten zuen. Idatzitako Gutunek kopiak etxean gordetzeko. Horriak ere dotoreak dira. Goian eskerrean idazpuruan dute imprimetutik. Ricardo de Bastida, arquitecto, Ondarroa, Bizkaia, telefono número 1. Artetak laguna eske idazten dio Bastida gehienetan. Esate baterako pentsatu dituen margoek proiektua Otsaineri aurkeztu behar dionean. Bere alde egiteko eskatzen dio arkitektoari. Eta kezu ere idazten dio Otsaina gehiegi sartzen delako bere lanean. Badirudi Otsainak ez zuela bakean usten Arteta. Ari Elizako liburuak eta estampak erakusten ibiltzen zela. Eta Arteta zoratu beharrean zegoela. Estampatxoak erakutsi eta santu honen itxura edo beste honena gurako lukeela esaten zion margolariari. Gizona ez da konturatzen gauza bat ilustrazioak direla eta beste gauza bat pintura. Esaten dio Artetak haserre Bastidari. Gainera, Ama Virginia muralaren erdi-erdian jartzea nahi zuen Gotzainak, estampa handi bat balitz bezala murala. 1929ko maiatzaren 23an Bastidak Artetari igorri zion eskutitza gogoagria da. Bastidak esaten dio Artetari eusteko, ez egiteko men Gotzainaren esanei. Behin men egiten badu Ama Virginiaren kalekuari dagokienez adibidez, ondamendia izango dela pinturaren txat. Ezen, hortik aurrera beti egin beharko du Gotzainak nahi duena. Eusteko diotzo Bastidak eusteko mesedez. Gotzainak ikusten badu gogor eusten diola, bakean utziko duela eta ez dela sartuko gehiagoaren lanean. Berdintxu gertazela Bastidak berak erakainaren planoak aurkeztu zizkionean ere, baina azkenean Gotzainak onartu egin behar izan zituela eta kitxo, gogor, borrakoto eta gero. Naiz eta zuretzat enbarazua izan, jarrio zu frenua zure dotoreziari. Barkatu gauzak horren garbi izategatik. Zuzena ez da amore ematea zure artista kontzientziak min hartzen duen horretan, eustia baino.
Horrela ez baduzu egiten, atsegina izateagatik amore ematen baduzu, bizitza osoan damutuko zaizu egindakoa. Arlauza bat izango da zure kontzientzian. Berriz diot, ez ezazula gaizki hartu nire hitzen gordintasuna, ez baduzu irabazten lehen borrokan hauze. Gain behera joango da dena. Atsegin handiz agurtzen da zure lagun handia, Bastida. Arkitektoaren gutunak, baina ez zuen nahikoa indar izan. Ekainaren 8an Logroñotik bidaltzen dion gutunean Artetak aitortzen dio Bastidari amore eman duela Gotzainaren aurrean. Erdi-erdian jarriko duela Ama Virginia, baina ez dela horren gaizki geratuko. Pintura primitiboan ere alaze egiten zela eta horretan oinarrituko dela. Baina Arteta bere burua engainatu nahian zebilen. Bastida kongi zekien zer gertatuko zen. Urriaren lehenean bukatu behar ziren lanok, baina irailaren 2. idatzi zuen kartan etxipena nabari zaio Artetari. Zailtasunak asko dira. Marmola hutsa ez da Madrilen erabilitakoa, bezain fina eta ura ere ez du gustukoa Artetak. Azkarreri lehortzen da. Dirua ere agortzen ari zaio eta lana bukatu baino lehen satiren bat kobratzeko moduan egongo den galdetzen dio Artetak Bastidari. Horren beste, denbora eman eta gero, muralaren lerro horizontala baino ez du pintatu. Bastida estimatua. Harritu egingo zara jakinik horren atxeratuta daudela lanak. Baina kontua okertzen hasi zen Ama Virginiaren irudia pintzatzen hasi nintzenean. 4 aldiz errepikatu dut. Batzuetan ni neuk ez nuelako gustuko, eta Gotzainagatik besteetan. Azken orduko aldaketa hauek asko korapilatu dute lana. Tira, pintatu nuen lehen burua Gotzaina gustuko zuen, baina esan zidan txikia iruditzen zitzaiola berari, zuhurra, eta Ama Virginiaren irudiaren garrantzia sohartarazi ninduen, fede handiko diskurtso bat emanda. Ez nuen beste remediorik izan ura handitzea baino, niri azkenean ez zitzaidan gaizki iruditzen kontua. Pintura primitiboan ere irudi bat besteak baina handiagoa izaten baita. Baina hor ez da bukatzen kontua. Konturatu zenean Gotzaina Ama Virginia apostoluak baina handiagoa zela. Esan zidan. Ez dago ondo gizonezkoen irudiak emakumezkoenak baino txikiagoak izatea. Eta gitu zuen. Halko duzu irudiak handitu ezta? Niri berdin zait obra egun aldi zuzendu eta errepikatzea. Baina pena ematen dit lana estropeatzeaz gain Gotzaina bera ez dela nire alegina hartzen. Gainera, gaixotu egin nintzen pasaden astean. Agurtzen da eta besarkatzen, Arteta. Gezurra dirudien arren, Artetak azkenean lana bukatu zuen eta gainera gustuko izan zuten denek. Baita Gotzainak berak ere. Kritikariek pintura primitiboari eginiko keinuak goraipatu zituzten. Frangelikoren muralak gogorazten zituztela esan ez eta. Egon zen kritikaririk hala ere Artetaren fede falta azpimarratu zuenik, esan zuenik ez zuela benetan sinesten egitasmo hartan. Artetaren zalantzek eta segurtasun ezak neure nobelaren idazketa prozesua ekarri zidaten gogora. 2002ko abenduan idatzi nuen nobelako lehen esaldia. Liburuaren hasierarako esaldi indartsu bat nahi nuen. Carson McCullersen bihotza ehiztari bakartia da nobelak duen hasieraren antzekoa. Hirian bi gormutu zeuden eta beti zeuden elkarrekin. Asko esaten du esaldi horrek. Azaltzen digu nobela bi gormuturi buruz izango dela, eta bi gormutuek duten bazterketa ere argitzen du, baita elkarrekin duten adiskidetasuna ere. Edo Silvia Plazen kristalesko kanpaina eleberrizkoa. Uda arraro eta zargoia zen, Rosenberg-senar emazteak elektrokutatu zituzten uda ura, eta nik ez nekien zer egiten nuen New Yorken. Hasiera zoragarria. Esaldi bakar batean kokatzen baita konkatzizuna noiz eta non eta nola dagoen narratzailea. Aita jaio zenerako etxera ondatuta zegoen. Horixe zen nik nobelaren hasiera gisa hautatu nuen esaldia. Aita hitza ezabatu nuen gero eta jaio zenerako etxea lurrarekin berdindu zuten geratu zen.
Nik uste nuen jaio zenerako horrek bazuela zerbait, halako jakin min antzeko bat sortzen zuela irakurlearen baitan. Beka batera ere aurkeztu nuen nobelaren egitasmoa urte hartan bertan, nire hasierako esaldi didiratsu horrekin, baina atzera bota zuten. Dos amigos jarri nion izenburua egitasmoari eta 20eren bat horritik ezen igaroko. 20 orrialdi horietatik hasierako ziriburro hartan kontuan hartzea merezi zuen esaldi bakarra zegoen. Etxeak hil egiten dira beren barruan norbait bizi ez bada, baita pertsonak ere. Atzera bota zutenean pena hartu nuen, onartu behar dut, baina gaur da eguna eskertzen dudala epaimai haren buru argitasuna. Goizegi zen orduan liburua idazteko gauzet badute bere garaian. Hala eta guztiz ere, esan behar dut gogor eutzi niola 2002ko hasiera ari. Luzaroan egon nintzen ura aldatu gabe. Apustua ere egin nuen lagunekin, novela bukatu arte eutziko niola esaldiari. Baina beste aldi batetik, neure buruari esaten nion seinale txarra izango zela hori. Ez nuela asko aurreratu esaldi berari eusten banion. Azkenean, galdu egin dut apustua, beste askotan bezala, eta aldatu egin dut hasierako esaldia, arrainek eta zuaitzek elkarren antza dute. Frankfurtera orduan iritsi gara, arratsaldeko 3:20. New Yorkerako hegaldia 5:00 ateratzen da. Ordu eta 20 minutu baino ez ditut B terminaletik A terminalera igarotzeko. Ez zaigu fingerrik egokitu. Autobusean eraman gaituzte terminalera. Kristalesko ateak zabaldu dira. Eskailera mekanikoak igo ditugu. Pasaporteen kontrola. Igogailuan behera. Terminal batetik bestera doan tunela. Tunelean argiak piztu eta itzali egin dira. Orain gorriak, orain berdeak. Musika bat ere badago airean. Nota solte batzu. Espaziontxia ematen du. Igogailuan sartu eta terminalean atera naiz. Aurrez aurre dut hegaldiak zehatetatik ateratzen diren jartzen duen pantaila. New York bilatu dut begiekin. New York LH 404, horixe da. A32 atean dago. Amerikako estatu batuetara bidaiatzeko kontrola. Zapatak enduarazi dizkidate. Itxaron gelan eseri naiz. Ez da aldatu New Yorkera joan nintzen azken alditik. Beiraten atxean antxe daude hegazkinak. Lasaiago jendeari begira jarri naiz. Nirekin hegaldian joan behar direnei begira. Gogoan dut 2003ko aldi hartan indiarkerak zituen neska batekin konturatu nintzela. Ara eta honak zebilen. Une batean bi bion begiradek bat egin zuten. Begilun handiak zituen, lotxatiak. Gero galdu egin zen jende artean. Abioira noiz sartu zain nengoela, denbora pasa, neure buruari galdetu nion zer egitea ote zijoan neska hura New Yorkera. New Yorkerako unibertsitatean estudiatuko zuen behar bada. Indiara itxuliko zen familia bizitatzera eta orain bueltan zijoan estatu batuetara. Iran zain egon eta gero, hegazkinean sartu eta nire urkian eseri nintzen. Poltsa goiko armairuan sartzen ari nintzen eta ez nintzen konturatu ere egin. Neska indiarra nire atxean zegoen, zutik, biletea eskuan. Bera urkia nirean ondokoa zen. Ustekabe atsegina hartu nuen. Izan ere, kontzidentzia handia zen. 300 eserleku baino gehiago duen hegazkin batean, bioi elkarren ondoan egokitzea. Ez zuen hitzik esan. Irribarre estu bat egin, gauza goiko armairuan utzi, eseri eta gerrikoa lotu zuen. Boarding completed. Hegazkineko ateak itxi zituzten. Hasieran ez nintzen neskari ezer esatera ausartu. Pentsatu nuen 7 orduan nahikoa izango zela elkarrin berri jakiteko. Bene galdia hasita, berez aterako zen elkarrizketa. Hegazkinaren erdiko olkietan geunden eserita. Tokirit deserosoenean ez da erraza izaten eta bertatik ateratzea hankak luzatu nahi badituzu edo komunera joan behar izanez gero.
Neska konturatu zen leihoaren kontra zeuden bi eserlekuak libre zeudela, eta azafatari galdetu zion ea bertara joan zitekeen. Azafatak baietz esan zion. Beste irribarre estu bat izan zen haren agurra. Eta ustezko neska indiarra leihoaren ondoan jarri zen nire alboko aulkiak utxik-utxita. Baina gauza ez zen hor bukatu. Ez ziren 5 minutu igaroko gizon bat joan baitzitzaion ondora. Aulkia libre zegoen. Neska baietz egin zuen buruarekin, larri. Aldi berean nire ondoan ere gizon bat eseri zen, erteuroparra. Behin abioiak aire hartuta, aldizkari batzuk atera zituen hankak tartean zuen zorrotik, nire ondoko gizonak. Modako aldizkariak ziren. Aldizkari zabaldu eta horriak apurtu egiten zituen. Indar handiz gainera. Hori egin zuen hegaldi osoan zehar. Aldizkarietako horrialdeak atera eta atera. Horriok zimurtu eta bota egiten zituen zorro barrura, oso era violentoan. Ezin izan nuen lorik ere egin. Pentsatuz gizon hark aldizkariko horrialdea ateratzen zuen indar berarekin, aterako zidala lepoa. Neskaen ondoko gizona aldiz ez zen isildu hegaldi osoan. Galderak egiten zizkion neskari eta hura kortejatu nahian zebilela zirudien. Neskak ez zion jaramon handirik egiten. Halako batean aulki artetik begiratu zidan, esan ez bezala aukera txarra egin zuela. Hura ze izan zen gure arteko bigarren begirada eta azkena. Trasteak hartu eta gazkinaren aurreko aldera joan zen neska. Gehiago ez genuen kontzi ditu. Gure bizitzak une hartan bertan elkartu ziren eta gero nork bere bidea hartu zuen. Ia aukitzen diren bi ibai handi balira bezala bere bihurgune luzeetan. Gure izeba Margaritak, amaren aizpak, kontatzen zigun. Gazteetan, gure aitari ezkontzako eraztuna galdu zitzaiola itsasoan, eta legatz baten sabelean aurkitu zuela berak. Gure etxeko sukaldeko harrian, legatza garbitzen ari zela. Gerta daitekeen kontzientzarik zaiena zen, ura. Aitak itsasoan eraztuna galtzea, legatz batek jatea, eta gero legatz ura gure aitaren txalupak harrapatzea. Eta harrapatutako 100 legatz horien artean gure aitak bakbakarra aukeratu etxera eramateko, eta legatz ura izatea ezkontzako eraztuna irentzi zuena. Ez dakit zenbateko probabilitatea egongo den horrelako zerbait gertatzeko, baina seguru nago infinitesimala dela aukera. Okerrena da, izebak oraindik ere esaten didala zinez egia dela eranzturarena, benetan gertatu zela. Poema bat ere idatzi nuen horren guztiraren harira, urrezko eraztuna izenburuarekin. Olerkia argitaratu zenean, nik espero ez nuen zerbait gertatu zen. Hainbat mezu elektroniko jaso nituen, handik eta hemendiko igorritakoak, antzeko gertakizunak kontatzen. Denak ziren galdutako urrezko eranztunei buruz, eta nola aurkitu zituzten urte asko igaro eta gero, erarik zinez gaitzenetan. Lagunen batek deitu ere egin zidan telefonoz. Esanez, Tim Burtonek Big Fish filma ikusi zuela eta han ere arrain handi batek irentzten duela urrezko eranztuna. Eta ia ez ote zidan Tim Burtonek poemako historia kopiatu. Mezurik zentzuzkoena, baina Javier Katzakorta Deustoko Unibertsitateko ahozko literatura irakaslearena izan zen. Zurizebaren kontakizuna dela eta badiotzot urrezko eraztunaren historio elezahar zabaldua dela Europa osoan. Gogoan izango duzu esate baterako Italo Calvino handiak bere zei proposamen datorren 1000 urtekorako liburuan. Abidurari buruzko lesioan hain zuzen jasotzen duen kontakizuna. Carlomagno enperadorea edadean sartuta zegoela neskatu aleman batekin maitemindu zen. Gorteko nobleak arduratuta zeuden. Erregea horren maiteminduta zegoenez, ez zituen eta zaintzen erreinuko ardurak. Neskato goizetik gauera izenean lasaitu egin ziren mandatariak, baina haien lasaitua ez zen luzarorako izan Carlomagneren maitasuna ez baitzen hil neskatoarekin. Enperadoreak gorpua baltzamatzea agindu zuen eta gela barruan ikarotzen zituen orduak ari begira.
Turpina txapepiskoa ikaratuta zegoen erregearen pasioi makabro horrekin, eta susmatu zuen zorginkeriaren bat zegoela horren guztiaren atzean. Hildakoaren mingainaren azpian erastun bat aurkitu zuen horribitzi batekin. Turpinek erastuna hartu eta lurperatu egin zuen eskatoaren gorputza. Baina orduan Karlomagno artzapepiskoarekin maitemindu zen. Estutasun hartatik irteteko Turpinek Konstantza lakura bota zuen erastuna. Karlomagno Konstantza lakuarekin maitemindu zen orduan, eta ez zuen laku etxetik alde egin nahi izan sekula. Horixe da Kalbinoren bertsioa, Italian jasoa. Erastuna da ipuinaren ardatza. Hala ere, desberdintasunak ditu zure aldaerarekin. Erastuna bai, baina arrainik ez da ageri inondik inora Kalbinoarenean. Ondorioz, esango nuke Herodotorena dela urrezko erastunaren iturririk zuzenena. Herodotok historia liburua Kristoren aurretik 5. mendean idatzi zuen gutxi gorabehera eta garaiko ahozko kulturako gauza ugari jaso zituen bertan. Tartean, urrezko erastunaren ipuina hauxe bera. Bazen Polikrates izeneko errege bat Grezian aldean. Polikrates zoriontsu bizi zen eta halaxe adierazi zion Amasizi, Egiptoko lagun bati, gutun batean. Polikratesek esan zion zoriontsu bizi zela, ez zuela kezurik, bizitzari ez ziola ezer gehiago eskatzen, zegoen bezala jarraitzea baino. Amasiz haserretu egin zitzaion, Garbiro haserretu ere, eta esan zion arduragabekeria zela, zoriontsua zela esatea, horrek inbidia baino ez ziola sartuko inguruan, eta holku bat eman zion, zoriontsua izatea ez zela nahikoa, eta sufritu egin behar zuela. Horretarako, sufritzeko alegia gehien maite zuen gauza galdu behar zuen. Polikrates pentsakor geratu zen, baina azkenik Amasiz adizkiaren esana jarraitzea deliberatu zuen. Lagun handi batek oparituko urrezko erastuna hartu eta itsatsora bota zuen, galera zer zen jakiteko. Erastuna, baina arrain handi batek jan zuen eta arrantzale batek harrapatu zuen arrainura. Arrantzaleari horren arrain handia ikusirik Polikratesi oparitzea otu zitzaion. Hain zen gizon ona Polikrates. Arraina garbitu eta Polikrates bere alase konturatu zen erastunura berea zela. Alabeharra bueltan ekarri zuela etxera. Eta erabaki zuen Jakoen agindua zela ura. Jainkoek esan nahi ziotela ez zuela merezi alferrik sufritzea. Bizitza berez ekartzen dituela sufrimenduak eta zoriontsu bazen, zoriontsu izaten jarraitu behar zuela. Herodotok idatzitako ipuina santuen bizitzetan jaso zen. Erdi Arotik aurrera, Zamorako San Atiloaren leyendak dio santuak erastuna, Duero ibaira bota zuela. Jaioterria ordaindu nahi zituen horrela, penitentzia eginda. Uste zuen santuak erastuna noizbait agertzen bazen, horixe izango zela jainkoaren seinalea, barkamenaren seinalea. Urte batzuen buruan, sorterrira itzuli zelari, arrain bat eman zioten opari santuari. Arrainaren barruan erastuna idoro zuen. Diosun bezala, Amona Susana horren edizioa bazen, baliteke Zurizeba bere amonari entzutea ipuina, eta santuen bizitzetatik ateratzea kontakizuna, nor jakin. Zurizeba Margarita gerra garaian jaio zen, 1927an. 5 aizpeitako bigarrena. Izenak ere badu bere mamia. Amonak lehen alabari Anemiren jarri zion, euskarazko izena Errepublika garaian. Bigarrenaren izena, baina Amaginarreban esku gutxi zuen. Aspalditik zeuden haserre politika kontuengatik. Amaginarreba tradizionalista baitzien eta gure Amona nazionalista. Haserrea baretzeko eta binarteko harramena midaretxe aldera, Amaginarreban esan zion bera jarriko ziola izena umeari. Amaginarrebak ordea ez zion barkatu. Margarita jarri zion, emakume tradizionalisten elkarretaren izena
amona izorratzeko. Eta horrelase eratu zitzaion betiko Margarita izebari. Beren melaunaldia izan da behar bada, aldaketatik geren bizi izan duena. Gerra osteko gizarte estuan hasia, 78ko iraultzaren bideak barneratu behar izan zituzten gezituean. Amak berak ere, esaten dit, behin baino gehiagotan, Kristua komunikateen lan egitetik marxista izatera igaro zirela hilabete gutxi batzuetan. Ez zela bilakaera arrunta izan. Goizetik gauera aurreko denak ez zuen ezertarako balio. Baina beren barruan bi munduak zeuden bizi-bizirik. Horrexegatik, kontserba lantegiko ordezkari sindikala izanagatik, izeba bera arduratzen zen Gabonetan jaiotza jartzeaz. Antiguako ermitara ere, berak eramaten gintuen oinez, eta bertan kontatzen zigun, ermita barruko irudi bat, Nazarenoa miragarria zela. Nazarenoaren irudia beirazko bitrina batean dago, Antiguako Elizako koruaren azpian. Bitrinan eskuarekin musu emanez gero, burua argitzen dela esaten zigun izebak. Eta horrela, azterketaren bat nuenean, bertara eramaten ninduen eskuarekin musu ematera, naiz eta ni neu bataiaturik ez egon. Eta lase jarraitu nion ohiturari institutuan eta baita unibertsitatean ere. Azterketekin itota banen bilen. Ez dakit izebak benetan sinesten zuen Nazarenoaren ahalmen miragarri haietan. Ez dakidan bezala egiatan esaten duena aitaren erastuna legatz baten sabelean aurkitu zuela. Seguruena ez, baina berdin zait. Kontuok berak dira garrantzitsuenak, egia ala gezurra izan. Carmen Bastidarekin egon eta hilabete batera pakete bat iritsi zen etxera. Carmenek bera igorria, barruan ustai kuadernotxo bat zetorren, kaileraren azalean nire bidaia Chicagoko Kongresu Eukaristikora 1926ko ekaina eta ustaila jartzen zuen. Ricardo Bastida gaztearen egunerokoa zen hura, izen bereko arkitektoaren semearena. Aldean eramateko mosoko libreta zen, 16 zentimetro luze eta 10 zabal, kartulinazkoak zituen azalak, eta barnean lerro horizontaldut orrialdeak, 86 orrialde zituen guztira. Ricardok berak zenbatu zetozten orrialdeak, 86 orrialdetik 94 idatzita. Bastidaren kaligrafia 14 urteko gazte batena zen. Carmenek sumatu zuen jakin mina piztu zitzaidala Ricardo gaztearen egunorekoren aipamena egin zidan. Dena den, neure bostean pentsatu nuen gauza intimoa izango zela egunkaria hura, eta horrezegatik ez nintzen tematu hura eskatzen. Eta begira ezer gabe Carmenek berak jarri zidan euskura. Notatxo bat zekarren alaber ume kontuak dira, baina badaezpada ere, Carmen. Zain nago 32 atean ontziratzea noiz hasiko, eta Ricardo gaztearen egunkaria atera du poltsatik. Nik egin behar dudan bidaia bera egin zuen, ark 82 urte lehenago nik hegazkinez egin behar dudana berak itsasontziz. Egunkaria 1926ko ekainaren 3an hasten da. Bidaia hasi aurretik ekainaren 3ean Corpus Christi eguna denez ondarrokoa elizan jauna hartu dut eta jainkoari bidaia on bat eskatu diot ez eta probetxuzkoa. Horixe du hasierako esaldia.
Aita aho bete hortz geratu zen, gizon ura ez baitzuen bizian ikusi, ahotsagatik ezagutu zaitut. Esan zion gizon hark, ni neu ere lemazaina naiz eta zure ahotsa ezagutu dut, itsasoko irratitik. Ohitura zuten arrantza ontzietan. Irratia piztu eta entzuteko gainontzeko lemazainak zer zioten jakiteko arrantza non zegoen. Ricardoen egunerokoan jarri ditut berriz begiak. Ekainak 4, Parisen gaude, Napoleonen iloba ikusi dut, gerra handiko panorama ikusgarri bat, eta beste gauza asko ikusi ondoren aitarekin igo naiz, Eiffel Dorreko 3. solairura. Handik bista ederra dago, baina beldurra ematen zidan behera begiratzeak. Paperezko aireplano bat bota dut, dorre puntatik. Beiratik begiratu dut berriz ere, maletak gurditzoetan datoz. Gero, arrampa mekaniko batzuekin hegazkin barruan sartzen dituzte. Neura pilatu dut euka, maleten artean ezinezkoa. Hegazkinerako deia egin dute. Aurreko lehortarrek sartu behar dituen lehenik. Nire aulkia 49C da. Itxaron egin beharko dut. Ekainak 6, Txamburgon ontziratu gara transatlantikoan. Akitaina bapore hau herri oso bat bezalakoa da. Madrilego Palazzo Hotela baino askoz handiagoa, 1000 pertsona daude marinel eta zerbitzarien artean. Saloi ikusgarriak ditu eta galeriak paseo luzeekin. Horren luzeak dira nekatu egiten zarela batetik bestera korrikan ibiltzen, askotan joatzen dute musika edo orkesta. Igerilekua dago igerian egiteko, gimnasia egiteko saloia dago ariketa askorekin, eta batelen solairua jolas asko egiten dituzte. Errazak eta divertigarriak dira. Itzultzen garenean ondarroan egin behar ditugu. Lehen egun hartan Donostian egin zuten egun pasa eta ama eta Juan Luis anaia agurtu ondoren Hendaiarako trena hartu zuten. Juan Luis ere joatekoa omen zen Estatu Batuetara, baina ez zituen Ricardok bezain nota onak atera kurtsoan. Ricardok bai ordea denak matrikula atera zituen. Hendaian zeudela, Unamon hori egin zioten bizita arkitektoak eta bere semeak. Era honetara jasotzen du unea Ricardok gazteak. Aita Miguel de Unamuno deitzen den gizon betekin hitz egin du eta desterratuta dago erregari buruz eta Primo de Riverari buruz txarto hitz egiteagatik. Ez du besterik jartzen. Agidanean, gazteak ez zekien oso ondo zein zen zorioneko Unamonu hori. Aitak esango zion zerbait idazteko Unamun hori buruz egunkarian gizon handia zela eta Ricardok ondo apuntatu zuen bezala. Miguel de Unamuno idazlea ere bestaretuta zegoen Hendaian. Nola egin novela bat izeneko eleberria ari zen idazten orduan. Liburuko pasarte batean hegoaldetik datozen bizitzen berri ematen du. Kontatzen du lagunak bizitan joaten zaizkionean galdetzen diotela noiz arte irango duen diktadurak. Bere erantzunak hauxe izaten da. Noiz arte irango zuen, zuek nahi duzunean arte. Hendaiara abiatu aurretik Ricardo gaztea, Juan Luis anaia eta gurasoak Igeldoko parkera joan ziren. Hantxe igar zintuzten monumentu atseginak. Atotzako tren geltokian elkar agurtu baino lehen.
Pen handia hartu zuen Ricardok eta lasai jarri zuen egunkarian. Geuk ere ohitura genuen igeldora joateko txikitan. Aita itsasotik zetorrenean, behin batel txikietan sartu ginen, eta aita guri arraunean erakusten saiatu zen. Halako batean, han ondoan zegoen gizon bat aitaren gana hurbildu eta galdetu zion. Zu ez zara Bajo Uribe izango? Iritsi da atzeko aholkien txanda, ilaran zain egon eta sartu naiz hegazkinera. Abioko zerbaitek agurra egin didate, guten abentz, hegazkina berri zibotekoa da, berria, Airbus 340, teatik, 600 bat. 300 eskerlekotik gora izango ditu eta ezagundu espazio gehiago dagoela ilararen artean. Ohiko tokietan komunik ez dagoela konturatu naiz. Hegazkinaren erdian eskailerako txo batzuk daude beheko solairura jaisteko. Antxe daude amunak. Iritsi naiz nire eskerlekura 49 graduak. Korridorearen ondoan, Bastidaren libreta betatik atera eta poltsa goiko armairuan sartu dut, irakurtzera jesarri naiz. Ekainak 7, ordua, txerbugon ontxira igo ginean, ordua du bete antxeratu genuen eguzkiaren ordua izateko, eta gero gauero atxeratu behar dugu erloiua 60 minutu. Horrela, New Yorkera iristean, bidean 5 gau pasako ditu egenez, atxeratu izango dugu ordua 5 bider 60 minutu, hau da, mediardinoaren 5 orduko aldea. Zinea barkuan, arratsaldeko 5ean, zinea izan dugu baporeko saloi batean. Filma oso aspergarria zen, baina iparmerrikar hau ume batzuen munduan egiten zuten barre. Ezagundu Bastida gazteak matrikula atera zuela matematikatan. Bitxia da ikustea nolako gauzak antolatu zituen libretan. Orduen aldaketarena adibidez, nola dadin horretan, sinetxia kontu horiek pizten duten interesa. Mundua zabal-zabali dago 14 urterekin. Txantxara datituko egunerokotasuna inteligentziaz jasotzen du. Detaile guztiak nola salbamendu txapulak egunero usteratzen dituzten. Egurrezkoak direnek tarteak ondo izteko ondora ez daitezen balizko larrialdi batean. Nola buruko emakumeek hile motxa daramaten eta betaurrekoak, jende joango den bariarekin batera Chicagoko Kongresu Eukaristikakoria. Leiper Montsirenora, Austriako ministroaren kontseiluko burua, egun osoa irakurtzen dago eta antolatu bateko bala du gorputzean. Hegazkina betetzen ari da. Pasilloaren bestaldean gizon lodi bat eseri zait. Aurreko eserlekuetan aldiz gazte batzuk kokatu dira. Europa iparraldekoak ematen dute haien elastikoei begiratuta. North Sea Jazz Festival, Rotterdam. Jartzen die 3 mutilei kamisetetan. Musika talde batekoak behar bada. Ekainak 8. 2. eta 3. mailako gelak ikusi ditugu. Ondo daude, baina 3. klaseko gelatan usain txarra zegoen, eta zaratan dia. Baporea harrapatu nahi zuten izurdeak ikusi ditut, gaur, eta baita ere txori bat, enarandi baten modukoa, lehorretik 1500 miliatara egongo zen. Txori hura zen izango zen hasi naiz pentsatzen. Ubarroia ote zen. Ubarroia itsas hegazti berezia da. Kantauriko itsas labarretarra urreratzen da negu partean. Itsasoko belea ere esaten zaio, beltza baita. Bere lepo luzeagatik ezagutzen da. Egia esan eta arrantzalei kasu egin ezkero, urte asko eta askoan agertu gabe gonda txoria gure artera. Dirudienez, Kantauri
itsasaldeko kutsaduragatik. Irlanda eta Eskozian du bizilekua ubarroiak, eta neguko hotzak ekartzen du gurera. Babestutako espeziea da. Euskal kostaldean 70 bat bikote baino ez dira biziko, asko jota. Bikote bera izaten dute gainera bizitza osoan. Ez nekien nola esaten zitzaion ubarroiari ondarroan. Nereak zioen sakilu esaten zitzaiola, alaze deitzen ziotela behintzat herriko aurrek. Luzaroan egoten da ur azpian ubarroia, eta ondoratzen denean herriko aurrek jolas egiten dute urra salera nondik aterako den asmatzen. Ateratzen denean txoria aurrek sakilu oihukatzen dutela esan zidan. Baina nik errezeloa nuen beste espezie bat zela ura. Ez ginen ados jartzen Andrea eta biok. Azkenik, kontu argitzeko, Eneko Barrutiaren Bizkaiko arrantzaleen hiztegian begiratu nuen. Beste behin, arrazoi zuen nereak ubarroiari sakilu esaten zaio. Hala ere, horrez da amaitzen dena. Neure buruari galdetu nion zer esan nahiko zuten OB sigla horiek. Hiztegiaren laburden atalean begiratu nuen. OB, ondarroa, boni laka. Harri eginda geratu nintzen, eta triste hura irakurrita ezen boni laka gure osaba zen, osaba boni. Hark esan zion Barrutiari ubarroiari sakilu deitzen zitzaiola. Eta nik, susmorik ere ez. 2006ko udaberrian, Eneko Barrutiarekin egokitu nintzen Bilbon, nire hitzaldi batean, Agirreren arrosak. Ekitaldia bukatu zenean CD bat eman zidan. Hiztegirako zure osabari egin nizkion grabaketak dira. Boni laka, Iturriza, 1997ko urtarrilaren 31 jartzen zuen zedearen azalean. Osaba Boni amaren aizpa nagusiaren anaren zenarra zen. Bajurako lemazaina izan zen bizitza osoan. Bizkargi zen bere ontziaren izena. Nik ondo gogoratzen dut barkua, gorri, berde eta zuria margotua. Koloreok debekatuta zeudenean ere alakze margotu nahi izaten zuen osabak. Naiz eta frankistek denuntzia jarri eta gainetik pintatu behar izaten zuen. Osaba eta bizkargi batera zijoa zen, bera gaizotu eta ohean zegoelarik barkua ere ondatu egin zen betiko. Burdinazko itsasontzi handi batek jo zuen egurrezko bizkarri zaharra, portuan lotuta zegoela. Ezin izan zuten masura konpondu, biek batera utzi zioten nabigatzeari, osabak eta ontziak. Ez nuen zinta bere alaze entzun. Errespetu ematen zidan luzaroan ikusi ez dugun urreko bat ikusten dugunean bezala. Handik egun batzuetara CDA ibukean sartu eta lehenago pista entzun nuen. Harritu egin nintzen, osabaren ahotsa ezen gaizorik zegoenean bezalakoa. Indartzu sumatzen zen gizona. Osabaren azken oroitzapenetako bat hauze zen. Ospitaletik bueltan bidali zuten etxera, hilabete gutxitako bizitza zuela esan da. Etxean pilota partida bat ikusi genuen telebistan elkarrekin. Denok telebistari begira begeunden ere, osabak ez zion ari begiratzen. Pilotarien gorabe erei kasurik egin gabe guri bera geratu zen partida osoan, telebistari zo egin beharrean etxekoei begira.
Hiztegi baterako egiten diren elkarrizketetan beharrekoa da lehenik eta behin solaskidea lasaitzea, ahoztu egin behar zaio elkarrizketatuari norbaitek bere ahotsa grabatzen ari dela eta ondorioz hasierako galderaz errazak izaten dira. Samur erantzutekoak esate baterako galdetzen zaio noiz eta non jaio zen. Hoixe egin zuen Barrutia irakasleak guri Osabarekin. Itaundu zion jaiotza eguna, da noiz izan zuen lehen itsasoratzea. 1928ko irailean jaiozela erantzun zion Osabak, 8 urte baino zituela gerrak harrapatu zuela, da ez zuela eskolara joaterik izan. Bera, danaia ziren etxean txikienak, daitak danaia zarrenek ihes egin zuten herritik nazionalistak zirelako. Bermeon ibil omen ziren gudarientzat arrantzan, aita gurea izeneko ontzi batean. Gerra bukatu da herrira bueltatu zirenean, epaiketa egin da desterratu egin zituzten. Daitak Pasaian igaro zituen urteak arrastean lanean. Grabazioak aurrera egin ala, bizian lantzean esaten zuen esaldia zetorren. Lehen itsasoa arrainez beteta zegoen, orain urez beteta. Arrantzaren gainbera azaltzen duen esaldia, zalantzarik gabe. Teknika bai egongo dela, baina ez dagoela arrainik, gehiegi arrantzatu delako. Osabak dio ikusmenarekin egiten zela garai batean arrantzan. Urrazalean nabari zela non zegoen arraina, aparragatik edo distiragatik. Gero etorri ziren makinak. Nola egiten den hiztegi bat. Askotan galdetu izan diot neure buruari. Zintan argi da garbi ikusten da zein den teknika. Barrutia irakasleak hitz bat esaten dio, gaztelaniaz gehienetan, da Osabak herriko euskarara ekartzen du. Esate baterako, sotabento galdetzen dioenean, aixebekaldi esaten du, da barlobento itanduzkero, aixekaldi. Nik behin ere entzungabeko hainbat hitz esaten ditu Osabak zedean, galdetako hiztegi bateko hitzak, sakilu ura bezala. Baina kontua ez da hor bukatzen, hiztegi gileak hitza itzultzeko eskatu da gero, itzulitako hitz horri aurretik 3 jartzeko agintzen dio. Adibidez, bela nola den galdetuta, Osabak beli erantzungo du. Da 3 aurretik jarrita, 3 bela. Horrela makina bat hitzekin. Da Barrutiak biento norte itzultzeko eskatzen dioenean, Osabak haize franko esango dio. Baina gero azten dira komeriak. Nola esango zenuke 3 haize, galdetzen dio Barrutiak automatikoki, da Osabak ateraldia izango du. 3 haize franko ezin da esan eta, haizea bat bakarra da. Zedean grabatuta datoz bibien barreak. Zergatik esaten duzu 3 behin da berriz, galdetzen dio jarraian. Bai, gitarraroa dela, baina hitzak artikulurik gabe jakiteko da. Barrutia saiatzen da zergatia azaltzen, baina arrakastari gabe. Ondo esaten dio Osabak, konbentzimendu handirik gabe. Pulpo hitzaren itzulpena eskatuta olagarru esaten du Osabak, da segituan botatzen dio Barrutiari. Da Bermeon badakizu Bermeon nola esaten duten olagarru? Amarratza Barrutiak. Hori ba, amarratza naiz eta olagarruak 8 dituen. Bermeon hitzasko dira desberdinak jarraitzen du Osabak. Haiek atuntxoixak esaten dute, guk ez, guk atuntxoriei martinak esaten diegu. Goxo-goxoak dira saltzan. Hobeto geundeke gu geu ere elkarrizketa hau egiten baino martinak jaten bageunde. Martinak. Ondo pentsatuta, ubarroia baino, Martina izango zen seguruago, Bastida gazteak Lehorretik 1500 ikusi zuen txoriura. Martina baita, Lehorretik urrunen joaten den hegaztia. Arrain egalariek legez. Osabaren oroitzapenekin arreta galdu dut Bastidaren egunerokoaren irakurketan. Esaldiak pasatu egin ditut, baina ez dut irakurritakoa gogoratzen. Ekin egin behar diot atzera ere. Ekainak 10. Baporeko kapitainak oso jatorra ematen du. Gizon kankailua da. Potolo samarra da, eta ez du, ez bizarrik, ez biboterik, eta hile zuria du. Igogailuko morroia, baporeko bandako musikaria da, baita ere. Eta berak bakarrik, beste guztiak batera, baina musika tresna gehiago jotzen ditu. Jotzen du danborra, zutik dauden platertxoak, eskuko platertxoak, burdintxoak, taulak eta kriskitinak. Lau musika tresna jotzen ditu batera. Eta gainera,
Afrikako gerran egon da, eta bertan egin zizkioten zauri batzuk erakutsi dizkit, eta kondekorazioak ere baditu. Honena da. Manuel Ayerdi kapitainak ematen zituen eskolak, herriko arrantza eskolan 60ko hamarkada hasieran. Ordura arte, ez zen egon horrelako eskolarik, Lekeition egiten ziren nautika ikasketak. Aitari ezkontzeko hitzen banda zegoela, Don Emilio izeneko apaiz batek esan zion amari, hobe zuela Gasteizera, neskame joan eta Lehorreko mutilen batekin ezkondu, militar batekin edo. Nekea baino ez zituela igaroko herriko arrantzale batekin ezkontzen bazen. Txitxarro txikia baino ez dituzu jango bizitza osoan. Hori jakin zuenean gure aitak promesa egin zion amari. Nekealdirik ez zutela igaroko alturako lemazain titulu aterako zuela. Estudiatzeko astirik ez duzu eta bajuran ibilita. Negu partean estudiatuko dut, ontziak portuan geratzen direnean. Lagun gutxik zituzten estudioak aitaren kuadrilan. Haietako batek lagunduta gainontzekoak azterketa gaindituz joan ziren negu parteko 3 hilabete horietan ikasitakoarekin. Lekeitio bideko Antzomendi Zagardotegira joan ziren eta antze ikasten zuten elkarrekin lagunek. Halako batean etxera ditu zion aitak amari, jaisteko plazara. Tori, hor duzu agindu nizuna, txitxarro txikiak jango dituzu, baina zuk nahi duzunean, alturako lemazainaren titulua zen. Bikote nagusi batek gelditu ninduen kalean aurtengo udan. Bere burua aurkeztu zuten, ni naiz Tere Miradoreku. 3 Tere zeuden herrian, eta niri hori egokitu zitzaidan Miradorekoa. Ez nion galetu gehiago izen goitiari buruz, zein zen begiratoki hura, baina ederra iruditu zitzaidan goitizena. Haren senarrak Tomas Santosek esan zidan gure aitarekin ibilia zela itsasoan, eta baita Liborio aitonarekin ere. Liborio kontalari fin omen zen, eta txikitan ura antzutera joaten omen ziren Iparkaleko etxera. San Juan zuak ere berak antolatzen zituen Iparkalean, umen laguntzarekin. Amona Anari buruz esan zidan behin txakurkume bat oparitu ziola eta ez zuela sekula aztuko detaile hura. Tomasek aitortu zidan argazki batekin ibiltzen zela kalean. Niri eman nahi zidala, baina ez ninduela aurkitzen. Erakutsi egin zidan argazkia. 60ko hamarkadakoa zen, zuri beltzean. Antze ageri dira arrantzako eskolan kurtsoa gainditu zutenak. Erdi-erdian kapitaina, haren inguruan 27 ikasle. Gure aita bigarren lerroan dago, gazte-gazte. Aitaren albo banatara daude Tomas eta aitaren lagun bat, Jon Akarregi. Ikusten alduzu zenbat ginen orduan eskolan, esan zidan Tomasek argazkia seinalatuz. Bada, gaur egun ez dabil bakar bat ere eskola horretan patroitza ikasten. Itsasoarekiko atxikimendua azkar-azkar joan da galtzen. Gure aitaren belaunaldiko jendea irrikaz egoten zen 14 urte noiz izango itsasora joateko. Gazteagoak zirenean barkuetara igo eta sare artean eskutatzen ziren, eta txalupa itsasoan zegoenean ateratzen ziren eskutalekutik. Gure aitak baina ez zuen nahi gu itsasgizon izaterik. Estudiatu eta Lehorrean lan aurkitu, hori zen gure egin beharra. Eta horrela, 4 nebarrebetatik ni neu naiz herrian bizi den bakarra. Aitaren eta amaren parteko aitonak eta osabak ia denak izan dira itsasoko jendea. Baina lehengusuen artean bat bakarrak hautatu zuen itsasoa, Iñakik. Lehengusua gizon izila da, arrantzale gehienak bezala. Eta begirada lasaia du. Iraileko itsasoaren urdina erakustera ematen duen begi horietan. Gutxitan egiten du berba, baina egiten duenean perlak ateratzen zaizkio ahotik. Prestige petrolio ontziarena gertatu zenean bezala, 2002an. Letoniatik Gibraltar aldera zijoan ontzia ondatu egin zen Galiziako kostan eta 63.000 tona olio bota zituen itsasora. Berehala zabaldu zen Orbana Kantauri itsasoko osoan. Arrantzaleek erabaki zuten olioa itsasoan bertan jasotzea zela onena, kostaldera iritsi baino lehen, eta itsasora atera ziren bajurako ontziak. Eskuz jasotzen zuten karelera galipota, egaluzea bezala, banan-banan. Hala baina, galipotaren eta egaluzearen artean alde handia dago. Galipotaren hatza ez da egunetan joaten. Ez dut uste halako batzik munduan beste zer duenik. Itsasoa gaiztorik zegoela ematen zuen, gaitz larri batek jota edo. Argitu zuen lehengusuak etxean. Tostateko batek, Albarok,
peruarra bera, umea zelarik jaioterrian bizitakoa kontatu zigun. Mendialdean bizi ziren garai hartan, etxola batean, eta omen zituzten etxean 3-4 ardi. Ekaitz gau batez, ardi baten garrasiek esnatu zuten. Ernari zegoen ardia eta ezin zen arditu. Arkumearen hankak zituen kanpoan soilik, ez atzera, ez aurrera. Hanketatik tira egin eta atera egin zituen Albaroren aitak arkumeak. Hili jaio ziren, bada kiratxori ekartzen zion gogora Albarori galipotak. Arkume hilen atza itxasoan, bitxia zen arkumeena. Ezen umetan, haizeak olatuen aparra altzatzen zuelarik eta zuriuneak ikusten zirenean, horiek itxasoko ardiak zirela esaten ziguten. Itxaso batera egokitu zitzaien bastidatarrei New Yorkera iritsi zirenean, itxas ardirik gabea. Ekaina 11. New Yorkeko sarrera ikaragarria izan da. Egunik guzkitzoa tamaina guztietako bapore eta vaporetxoen artean sartu gara. Haien artean, batzuek bidaiariak zeramatzaten, Hudson ibaian gora. Beste batzuk trenak zeramatzaten gabarrak ziren. Gerrako barkuak eta abar. Hotelera joan gara. Makalpin hotela munduko bigarren hotelik handiena da. 26 solairu ditu eta $13 milioi kostatu zen. Hotelean, egunero ematen digute gaztelaniaz idatzitako La Prensa izeneko egunkaria. Jostorratzak daude ari zuri eta beltzarekin, botoiak eta telefonoa. Baina ez dago pizontzirik bainugelako komuna erabiltzen dugu. Makalpin hotela ez da gaur egun existitzen. Sasoi batean New Yorkeko hotelik luzuzkoena zen, baina 80ko hamarkadan gainbehera izan zuen. Udaletxeak alokatzen zituen gelak bertan omelezak sartzeko. Apartamenduak dira orain. New Yorken zeudela bastidak dio munduko eraikinik garaienera igo zirela. Woolworth etxeko 58. solairua. Orduan ez zegoen jasoa ez da Empire State entzutestua ere. Dena den, Asia zegoen New Yorken etxe horratzen zukarra. Woolworth dotorea horren adibide da. 1911an eraikia New Yorkeko hasieretako zeru arraskaria da. New Yorken Brooklynko zubia igaroko dute bastidatarrek, oinez alde batetik bestera, eta Niagarako ur jauziak ikusiko dituzte, eta Washingtongo Kapitolioa. Chicago dute jomuga, antxe baita kongresua. Bidean, Armaurreko hiltegia ikusiko dute, munduko handiena. Beldurgarria da, egunero 3.000 idi, 24.000 ardi eta 48.000 txerri hiltzen dituzte. Gainera, txerriak gizon bakar batek akabatzen ditu aizkora batekin. Detroiten Forden fabrika bizitatu zuten, ekainak 18. Gaur goizean Forden fabrikaetako bat ikusi dugu. Ikaragarri gustatu zait, lantegi guztiak erraldoiak dira. Esan digute 75.000 langileek egiten dutela lan bertan. Ez dugu ikusi inolako emakume langilerik, baina agureak bai ordea, lan errazak egiten. Lantegien barruan freskagarrien eta gozokien postuak daude langileentzat. Dutxak daude langileek beren burua garbitu ahal izateko bertan. Lanaren mundua da hori, eta dena ondo dago prestatuta. Langile bakoitzak gauza soil bat egiten du eta azkar eta horrezegatik dira Ford autoak horren merkeak. Hotelean, beste tokietan bezala, igogailuetan doaztenek kapelua kentzen dute aurrean andre bat dagoenean. Baina gaur ikusi dugu denak kapelua buruan geratu direla naiz eta andre bat jaisten zen. Izan ere beltza zen Andrea. Aita eta biok buru utzik geratu gara, baina beste inorez. Emakume bat jarri zait ondoan, eta leiho ondoko aulkia berera dela esan dit. 61 urteko emakume afroamerikarra. Une batean pentsatu dut utzi geratuko zela nire alboko aulkia, eta bakarrik egingo nuela bidaia. Baina ez, nire aulkitik jaiki eta korridorera atera naiz emakumeari sartzen usteko. Begiratu eta irribarrea atera zait, berak ere gauza bera egin du. Ateak itxi dituzte, hegazkina mugitzen hasita. Apiko zerbitzariak gerrikoa lotu dugun behatzen da biltza. Aurreko telebistatxoan segurtasun neurriak ari dira saltzen, non dauden salbamentuko jakak eta. Beraraze hegazkinaren kanpoko kamerak irudiak hasi dira ematen. Argi eta garbi ikusten da nora goazen pistara. Geratu egin da pista muturrean hegazkina. Argiak itxari dituzte.
zerbitzariak bere tokietara ezeri dira. Indarra hartu du abiaitzarrak, kamerak pista fokatzen du. Ikusi egiten da nola goazen abiadura hartzen, nola aireatzen den hegazkina, hodeiak, itzal egin da kamera. Gertukoekin gomutatzen naiz, hegazkinak airea hartzen duen bitar, une horretan. Badakit umekeria dela, baina beldurra sartzen zait, barru-barruan. Eta neure barruarekin zalantzak izaten ditut. Zaindu aldut behar adina? Duela 4 urte edo Gasteizen bizi nintzela, gertaera lantz baten lekuko izan nintzen. Larun bat gaua zen eta ordurako edanda ere banen bilen. Taberna batetik bestera nindoala aparkatutako autoen artean bikote bat ikusi nuen. Hasieran ez nintzen konturatu ere egin, horren ilun zegoen, baina emakumearen garraziek ohartarazi ninduen. Bikotea liskarraren ari zen. Ni ikusita gizonak emakumeari etxeko giltzak kendu zizkion eta alde egin zuen. Itzuliko zara, egin zion amenazu, itzuliko zara. Emakumearen gana aurreratu nintzen onik zegoen ikustera. Zertzo bait lasaitu zenean kontatu zidan senarra zuela ura, eta banatzekotan zeudela. Ezin nion begiradari eutzi. Emakumearen begiak urtzu zeuden. Beheratu egin dituen begiak. Orduan konturatu nintzen emakume ura ortozik zegoela. Senarrak zapatak ere kendu egin zizkion. Ezin ahaztu emakumearen oin txikiak galipotaren gainean. Ortozik zegoen, hitzera kondenatua balitz bezala, autoistripu larri bat izan duenak bezala. Itzuliko zara, oiukaztu zion gizonak, baina nola itzuliko zen zapatarik gabe, ortozik. Gau hartan neure buruari galdetu nion, ea zintzoa nintzen maiten indutenekin. Ez ote zioan nire bizitza gainbehera, ni konturatu gabe. Argiak piztu dituzte, gerrikoa lotzeko agindua itzali da. Ateko bandan jarri da hegazkina, Atlantikoa zeharkatze aldera, orrialde gutxi falta zait egunerokoa bukatzeko. Ekainaren 30-etik uztailaren 6, arrain negalari asko ikusi ditut. Sardinak baino handiagoak dira, batzuetan bat uretatik ateratzen da, hegan egiten du eta berri sartzen da barura. Beste batzuetan arrain sorta bat ateratzen da, eta hegan egin ondoren denak batera sartzen dira barrura. Hegaldiak ez dira normalean 100 metro baino luzeagoak izaten. Ia beti lerro zuzenean eta batzuetan biharguneak eginez balea bat ere ikusi dugu, ababor aldean. Ura zalean agerian zegoen, zatiak. 10 edo 12 metro izango zituen. Europara hurbildu ala. Bapore askoari gara ikusten. Transatlantiko biri aurrea hartu diegu, bat handia zen. Horrela bukatzen da Bastida Gaztearen egunkaria. Iluntzeko eguzki gorria ikus dezaket, kabinako lehiotxotik. Distira egiten du hegazkinen hegoak, arrain hegalariek legez. Dublin, barkatu atrebentzia, baina zer egon zara irakurtzen, galdetu dit ez ustean nire alboko emakumeak. Egunereko bat, aspaldikoa ematen du. Erase da, 1926 urtean idatzi zuen 14 urteko mutil batek. Zure aitonarena da? Ez, garai hartako arkitekto baten semearena da. Bidaia egin zuen aitarekin batera, Europatik estatu batuetara. Ez esan, eta nola iritsi da zure eskuetara? Idazlea naiz, eta dokumentatzen ari naiz novela baterako. Idazlea, bai, nik liburu artean egiten dut lan. New Yorkeko liburutegi publikoko langilea naiz. Barka, ez dut neure burua aurkeztu. Renata Thomas naiz. Tira, Renata Violet Thomas. Violetori amonagatik jarri zidaten. Ego, Karolinako emakumerik edarrena zen. Kermen Uribe, urte askotarako. Izen hori, 6 hizkuntzetan da, euskaraz. Egitan, euskaraz entzuten dudan lehen gauza da, interesgarria. Eta nola New Yorkera? Lagun bat du New Yorkeko unibertsitatean irakasle, Mac Rutman, poesia eskolak ematen ditu berak, eta itxalditxo bat ematera gonbidatu nau. Poesiari buruz, ni oso poesia irakurle txarra naiz, ez da soilik poesiari buruz. Kasmuko hilarriak jarri diot izenburua. Kasmu, Estoniako herri txiki bat da, han Baltikoaren ertzean. Europako 7 hizkuntzatako idazleak bildu ginen bertan. Ze interesgarria. Eta zu, zerk ekarri zaitu Europara?
Nire aitak, Bigarren Mundu Gerran soldadu ibili zen Italian. Ura egondako tokiak ezagutu nahi nituen. Aizpak eta biok txikitan entzuten genuen toki izen horietan egon. Zertosako hilerrian egon naiz, Florentziatik 10 kilometrotara. 4.500 soldadu Amerikar daude bertan ehortzirik. Ikaragarria da. Gure amonak maiz hitz egiten zuen soldadu italiarrei buruz. Espainiako gerra zibilean frontera gure herrian egon zen 6 hilabetez. Herriko gizonek alde egin zuten itsasoetan Bilbo aldera, beldurrez. Amona bakarrik geratu zen. Kontua da soldadu italiarrak sartu zirela herrira eta herriko emakumeen atzetik ibiltzen zirela. Amonaren atzetik ere bai, alzutenak bai. Genio bizikoa zen Amona eta aizkora erakusten zien leihotik. Gustuko dut zure Amona. Dena den, gaizki pasa zuen jendea ere egon zen. Badago kanta bat horren adibide dena. Zer dio ba kantak, turbik dauke, ume txiki ze, eta baltz baltza, italiano txikixe. Ze gogorra izan behar zuen emakume harentzat, badakizu, herri txikietako gauzak. Logroñoko seminarioko murala egiten ari zelarik, artetak bozetuak eman zizkion bastidari. Paperean margotzean zuen lehenik, gero moralean pintatuko zuen ura. Txikian egin, gero handian egin beharrekoa. Bozetorietako askorekin geratu zen bastida. Bastidako itura zuen artetaren margoetako zerbait indalazio Prieto politikari sozialistari gortzeko. Ama Virginiaren irudiak eta izaten ziren, erligiozkoak. Bazekien Prieto agnostikoa zela eta ez zuela sinesten gauza horietan, baina horrezagaitik beragatik bidaltzen zizkion. Badakidanez oso gustuko duzula artetaren lana, bere kuadro hau igortzen dizut zure gozamenerako. Mota horretakoak izaten ziren gutunetako hitzak. Bien arteko jolasa zen, bata monarkikoa izanik eta bestea sozialista. Prietori grazia egiten zion bastidak bere fenedun bihurtzekoa bizitza osoan egin zuen ahaleginak. Benetan estimatzen zuen ahalegina eta batez ere estimatzen zuen arkitektua. Bilboko udaldian ezagutu zuen elkar 1916an. Prieto zinegotzi lege sartu zen urtean. Lagun egin ziren eta egitasmo ugari egin zituzten elkarrekin. Prieto lehendabiziko aldiz erbesteratu zenean, 1917ko grebaren ondorioz, badirudi Ricardo Bastidak jarri zuela kontaktuan Ondarroako arrantzale batekin. Hark aterako zuen Bilbotik eta eramango zuen Donibane Loizunera. Hala ere, ustez, heroikoa izan behar zen pasartea barregarri bilakatu zen. Bilbotik atera ziren ez, baina berandu. Behin geratu eta ez baitzen agertu arrantzalea. Bigarrenean bai ordea, Prietok bere memorietan dioenez atxerapenarekin. Txalupa txiki batekin agertu zen Bilbora Sebastian Bakeriza, Prietoren balizko salbatzailea. Aita zuen tostartean, laguntzaile bakarra. Arrantzale zaharra, euskaldunele bakarra zen Bakerizaren aita, eta Bakerizak berak ere nekez egiten zituen hitz gazteleraz. Prietok berriz itxike zekien euskaraz. Prieto ontziko biltegian sarrarazi zuten eta antze egon zen sare artean luzaroan. Aituta bizkarreko minez, Prietok biltegiko trampa zabaldu eta burua atea zuen. Urrunean itxasargi bat ikusi zuen. Nabigotzen orduak eta orduak zeramatzatenez, itaondo zien arrantzalei ea matxitxakokoa zen argi hura. Sebastianek ezetxerantzun zion, galeakoa zela. Galeakoa, Bilboko itxasaderretik ez gara atera eta. Barkuko motorra itota zebilen, eta Ibai Zabalen itxasadarretik ezin irten da ibili ziren. Okerrena, hala ere, horrela ezin zutela jarraitu. Lehorreratu egin behar zuten, hala edo hala. Eta iesa beste baterako gutxi. Honena, Bilbora itzultzea izango zela esan zien Prietok, Bakerizatarrei. Sebastianek esan zionez zuela ezagutzen Bilboko portua, eta ez zekiela nola sartu. Eta alase, Prietok berak gidatuta iritsi ziren Mazarredo aldera, eta antze egin zuten jauzi Prietok, el liberal egunkariko egoitza parean. Kontu handiarekin salto egin ere, egunkariaren egoitza komisaldegi baten aurrean zegoen eta. Azkenean, samontzi batean egin zuen iez Donibanera Prietok, baina lau orduko abentura hartan lagun handiak egin ziren Prieto eta Bakeriza.
Horren handiak, ezen Bakeriza bera joan zen handik urte batzuetara, herriko alkaterekin batera Madriera Prietoren gana. Berau, hirigintza ministro izendatu zutenean. Ondarroako portua zaharberritzeko eskatu nahi zioten, ministro berriari. Kaiko sarrera arriskutsu hura zela eta. Iritsi dira Bakeriza eta alkatea ministerioko atera. Atezainei esan diete Prieto ikusi behar dutela. Baina atezainek haien itxura ikusita ez dieti sinetsi eta sarrera ukatu diote. Bakerizak dio ez dela handik joango Prieto ikusi arte. Bere lagun mina dela ministro. Atezainek handik alde egiteko mesedez. Bakerizak ez da pentsatu ere. Tirabirak, oiuak, Prieto bera atera da bulegotik salaparta hura zer zen galdetuz. Ezagutu du Bakeriza. Bulegura sarrasi ditu, lagun zarrak dira. 1922an onartu zen portu berrirako plana, Bakerizaren bizitatik egun gutxira. Orduan bai aurkitu zuela Bakerizak bide zuzena. Portuko obretan dena den Juan Jose Manzizidorrek zeresan handia izan zuen. Prieto gehi Ondarroa hitzak sartu nituen Google bilatzailean, eta hainbat orrialderen loturak agertu ziren. 8. Buzeo 21 izeneko atari bat zen. Bertan, Manzizidor urpekariari buruzko artikulu bat aurkitu nuen. Mutrikun jaioa 1872an Ondarroan hartu zuen bizilekoa Juan Jose Manzizidorrek. Urpekarien artean aitzindaria izan zen. Laster zabaldu zen haren buzo fama kantari itsaser osoan. Hori dela eta Donostian Alfontso hirugarrena erregari txalupak atatu zitzaionean berari deitu zioten ontzia askatzeko. Elizea azokaren bati lortu zitzaion eta Giralda izeneko ontzia ez atzera ez aurrera zegoen. Nahazta ikusita dinamita erabil zezaken galdetu zuen Manzizidorrek. Kapitainak baietz, egiteko behar zuena, esan eta egin. Libratu zuenean, kapitainak zenbat zen galdetu zion urpekariari. Ez errez, ez dut honegatik sozik nahi. Izan zen Manzizidorren iardespena. Errega jakin zuenean ez zuela dirurik kobratu nahi, galdetu zion nola ordein zezakeen beste erabatera egindako mesedea. Utsi Kontxako badiako zorutik ni nahi dudana hartzen, erantzun zion Manzizidorrek bigarren espentsatu gabe. Eta lase hartu zituen ura azpitik, aingurak, kutsa zaharrak, txamponak eta bestelako gailuak. Indalecio Prietok eginarazi zuen Ondarroako portu berrerako egitasmoa. Egitasmoa egin bai, baina obra ikusi zuenean Manzizidorrek esan zuen obra asko merkeago egin zitekeela eta lasterrago. Badira beraz ikatzen bazuten hormak jasota. Uretan beharrean ibili ordez. Ondo baina hobeto ezagutzen zuen portuko ondoa. Haren iritziak kontuan hartu zituen ministroak. Ustu egin zuten badia osoa, zikatu eta horrelase lehorrean lanean hariko balira bezala egin zituzten dike berriak. Googleeko artikuluren arabera, Manzizidor herrian bertan hil zen garabi bat moldatzen ari zela, 1937an. Badakizu nor nahi zen? Galdetu zidan emakume batek eskuekin masaietatik hartzen zidala. Herriko jatetze batean geunden eta ni komunera nindoan. Aurtengo udaberrian, 2008 urtean. Barra paretik igaro nintzenean, heldu zidan emakumeak. Urtzuak zituen begiak, biziak. Ni naiz Antigua Piperra, ni naiz Mielen ala Andrea. Kontatu zidan zure amak nirekin egon nahi duzula libururako kontuak biltzeko. Zuen aita eta nire gizona rokaiera joaten lehenetakoak izan ziren. Nahi duzunean etorri etzera eta egingo dugu berba. Eskuetatik heltzen zidan oraindik, Antigua zuen izena, gure amak bezala. Ni naiz Mielen Andrea, esan zuen eta joan egin zen. Ni naiz Mielen Andrea, birritan. Unkitu egin ninduen zeinen arro esaten zuen emakume alargun hark noren emaztea izan zen. Naiz eta urte asko igaro zenarra hil zenetik berak arrostasunez aipatzen zuen. Artean bere emaztea zen. Miel Gaiastegi toki argia barkuko makinaria izan zen luzaroan. Gure aita lemazaina zenez behin baino gehiagotan aholkua eskatzen zion Mieli. Zein bide hartuko zuten, non botako zuten zarea, lemazainaren eta makinariaren arteko harremana estua izaten da ontzian. Hala behar du izan. Garai batean arotzak izaten ziren ontzietan. Hori belaontziak zeuden sasoian. Arotzak beharrezkoak ziren tostartean. Matxurarik bazen, mazta bihurtzen bazen, arotzik egon ezean barkuarenak egin zuen.
Horrezegatik egoten ziren 3-4 arotz belaontzietan. Eta lehia egoten zen beti lemazainaren eta arotzen buruaren artean. Lemazainak bizkorrago nahi izaten zuen joan. Probatu egiten zuen mastilen erresistentzia. Arotzak ordea astiroago nahi izaten zuen joan. Zaindu egin nahi izaten zuen barkua. Osorik iristeko portura. Zerritan pentsatu dut lehia bera daukagula deno gure barruan. Badugula lemazain bat arriskatu nahi duena eta arotzen nahiago duena gorde, seguru jokatu. Makinariek hartu zuten gero arotzen tokia, eta berdin jarratu du lehiak gaur arte. Makinariak makina zaindu nahi du, ez dadila gehiagi berotu. Lemazainak denak emandan agiatu nahi du, makina guztian. Mielek pintatu egiten zuen, behin promesa egin zion gure aitari. Toki argia soldadu britainarrek harrapatu eta Estornogoiko portura preso eraman zuten gertaera hura pintatuko zuela eta kuadroa oparituko ziola. 1988an eman zion azkenik kuadroa Mielek aitari. Apresamiento del toki argia izenarekin. Kuadroan ontzia bera ageri da. Arrasteko txalupa beltza, Tximina Larrauri Hermanos enpresaren bandera zeukala, gorria eta beltza. Arrastreroaren ondoan kostazeina dago, jura du izena. Gerrako barkutik zodiak bat ateratzen da eta toki argiara doa. Arrantzontzia bitartean zaku bete errain ari da igotzen bordera. Zakukada ederra izan zen ura esan zion Mielek aitari, kuadro eman zioanean. Azpian data bat dator. Rokal 1982ko maiatzaren 22. Horixe zen ontzia preso hartu zuten eguna. Antxe entzun nuen azkeneko aldizkukua, geroztik ez dut entzun. Estoniako basoetan izan zen, 2004ko maiatzean. Mendi buelta egin genuen idazle talde batek eta antxe entzun genuen, baso ilunaren bihotzean, kantari. Kasmo izeneko herritxoan geunden mintegi batean. Kasmo Baltiko ertzeko herri txiki bat da. Txikia benetan, dozena bat etxe baino ez ditu izango, eta 300 bat biztanle. Mendi bueltaren ostean afaltzera gonbidatu gintuzten hondartza ondoan zegoen eraikin batera. Egun argitan afaldu behar genuen, maiatzaren bukaera baitzen, eta 3-4 orduko gaua baino ez dute urte sasoi hartan Estonian. Hondartza aldeko etxe ura ederra zen, herriko etxerik handiena izango zen ura. Egurrezko lehiate zabalekin, ateak eta lehioak zuriz, hormak urdin argi, etxearen atarian lorategi bat, ondo zaindua eta hondartzan txalupa zahar baten kroskoa. Eraikina konstazainena izan zen Sovietarren garaian, eta lehenago itxaskapitainen eskola. Orain, senar mazte batzuk bizi ziren bertan. Museoa antzeko zerbait zuten etxe barruan atondua. Itxas tresna zaharrekin eta nabigatzeko gailuekin. Argazki zaharrak ere bazeuden hormetan zintzilik. Argazkiotan kapitainak azaltzen ziren, dotore, beren uniformeekin. Erretratuetan arreta jarrita nuela konturatu eta alemanak dira, esan zian belarrira etxeko jabeak. Txarten saioan alemanak ziren Errusiako armadako ofizial gehienak. Estatuko karguetatik asko alemanen eskuetan zeuden garai hartan, eta zientzialariak ere Alemaniatik etorri ziren gehienak. Hori iraultza iritsi zen arte, argitu zuen keinu triste batekin. Iraultzen eta kapitainen kontu horri buruz mintzatu zitzaidan gizona herriko kanposantura bidean. Kanpotarrek uste dute iraultza sozialista izan zera gure herrian ere, baina benetan Errusiaren konkista baino ez zen izan. Orondoko baso ilun aietara joaten ziren babesa hartzera disidenteak. Urteak eta urteak igaru zituzten batzuek basoetan bizitzen, handik atera gabe. Gero, bide bazterretik belarren bat hartu eta probatzeko eman zidan, jateko azela esanez. Kasmuko hilerri txikia itxasertzeko hilerri horietako bat da. Egurrezkoa du eliza, zuriz pintatua, eta olezko esi baten barruan daude hilarriak. Egun haietako aurkikuntzarik handiena hilerri hartan bertan egin nuen. Ordura arte ikusi gabeko zerbait egokitu zitzaidan bertan. Gizonak hilarrietako izenei begiratzeko esan zigun, bi izen agertzen ziren gehienetan, abizen bakar batekin. Hilerrietan senare emazteen izenak zetozen. Asolibe, 1985, 1989, eta Hilbilibe, 1998. Alaxe apuntatu nuen kuadernoan. Bitzia ez zen senare emazteak elkarrekin egotea. Ezoikoa hauze zen. Bata hiltzen zenean bestearen izena ere idatzi egiten zutela harrian. Eta bizirik geratzen zen ark. Aldiro hilerrira bizita egiten zuelarik.
irarrita ikusiko zuen bere izena hilarrian. Bizian eta idatzita. Bazekien non bukatuko ziren bere egunak, eta noren ondoan, ala beharrez. Estoniarrek uste dute, elkarrekin obiratuz geroko bizitzan ere pertsonak elkarrekin egongo direla. Alase kontatu zigun kostazainen etxeko gizonak. Hartan geudela, historiozar bat kontatu zigun Doris Kebeba, poeta estoniarrak. Hilarrien kontu horrekin hartu zuen gomutan. Haren lagun baten amonaren historia zen. Nola maitemindu ziren neska mutil bi gaztetan. Maitemindu bai, baina bizitzak ez zuen nahi izan elkarrekin egon zitezen. Batak alde batera jo behar izan zuen eta besteak beste alde batera. Mutilak herritik joan zen eta bertan geratu zen neska. Eta hala, beste pertsona batzuk ezagutu zituzten eta eskondu ere egin ziren haiekin eta seme alabak izan. Baina haien bihotzean azpian bizirik jarraitze zuen, enkarrenganako maitasunak. Eta bizirik iraun zuen maitasun horrek. Urteak joan eta urteak etorri. Halako batean gizona itzuli egin zen herrira. Eta topo egin zuten elkarrekin herri txiki hartan. Baina bakoitzaren bizitza bide desberdinetatik zijoan orduan ere. Berandu zen elkartzeko. Giza horretan jarraitu zuten bietako bat, gizonezkoa hil zen arte. Elkarri promesa egina zioten. Bizitzan ez zirela elkarrekin egongo, baina ilondoan bai, eta betirako. Azkenean, emakumeak lortu zuen gizonaren hilobiaren ondoan jartzea berarena. Bakoitza bere bikotearekin obiratuko zuten, baina haiek elkarren ondoan egongo ziren, ondoan, elkarri eskua emateko moduan. Dorisek zoragarria iristen zion emakumearen homodiozko historiari, kementsoa zela emakumea iristen zion, eta azkenean garaile atera zena maitasuna. Nolabait erdietzi egingo zuten, azkenean elkarrekin egotea. Meredith Piu Davies idazle galestarrak ez etorren bat. Meredithek Doris baino 20 urte gazteagoa zen poetak. Ez zuen onartu nahi ala beharra. Are gutxiago gizarteak ezarritako kondena hori. Latza egin zitzaion Meredithy kontakizuna. Latzak alde batetik, hilarrietan bi izenak idaztea. Persona bati biziosoan lotuta egongo zarela onartzea. Eta latzak beste alde batetik amonari gertatu zitzaiona. Ez aldago bizian bertan norabidez aldatzerik? Beste bizitza bat azteko aukerarik ez aldugu? Meredithen ondoan afaldu nuen nik. Alain Jameson eskoziarrak aurrez aurre genuela. Alan Zetan irletakoa da, baina Edinburgon bizi da orain. Kontatu nion Alani Rokalaldean lan egin duten arrantzalen kontuan. Eta nola aitak askotan aipatzen zuen portu izen bat, Stornoway. Stornowayn baduzu idazle finik, Kevin McNeill da horietako bat. Uste dut gelan daukadala haren poema liburuaren ale bakarren bat. Afaldu baino lehen poeta bakoitzak poema bat irakurri behar zuen, eta alaze egin genuen, nor berin hizkuntzan. Doris izan zen azkenak. Naine onbezi zelge, pujaz ja igabene, mehet on maiz zainet, zahandi zupitzez. Emakumea ura da, ur garbia eta eternala. Gizonak, gatza eta piperra baino ez dira, gaur gaueko sopan. Afalostean Meredithek hilarriko kontu horri eutzi zion berriz ere. Zergaitik jorratu behar diren beti bide berdinak. Zergaitik uste den gauzak erabatean egin daitezkela bakarrik. Gauza bera literaturan. Gure kultura txikiek berritu egin behar dutela. Egiteko moduak aldatu, garaiei egokitu. Euskarria aldatu dela. Gaur egun ez da liburua bakarrik. Hortze daude teknologia berriak. Eta hartzailea ere aldatu dela. Ez dela zoilik norbere komunitateko kideentzat idazten orain. Mundua txikiagoa da, taieneko jendeak entzungo gituen larun batean. Eta hori duela urte batzuk ezinezkoa zen. Dena ledela susmoa dut ez dugula geure buruan behar bezala sinisten. Indarrak banatu egi daude jarraitu zuen. Malbinetako gerran,
gertatu zena esango dizut. Argentinarrek hartu zituzten Malbinak, eta Erresuma Batuko armada joan zen ura libratzera. Bada, bi armadetan zeuden galestar iztunak. Alde batetik, galestik joandakoak zeuden erreginaren agindupean, eta bestetik Argentinako diktadorea defendatzen zeuden galestarrak. Argentinan galestar asko bizi, baita eta zonalde batzuetan galestarrez bakarrik hitz egiten da. Patagonia aldean, elkarren kontra egin zuten borrokan, Lubakiaren bi aldeetan entzuten zen hizkuntza bera, bada ematen du gerra horretan sartuta gaudela oraindik. Eten egin zuten Merediden jarduna. Gurekin batera afaltzen egon zen gizon nagusi batek, koilara hartu eta kristalesko edalontziaren kontra jo zuen isiltzeko eskatuz. Bere burua aurkeztu zuen, Gabon, Fred naiz, naturalista, eta gauza bat entzun dezazuen nahiko nuke. Hori esan eta zede bat jarri zuen musika ekipoan. Txorien kantak ziren, txio, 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 txoriak. Zenbat hegazti mota daudela uste duzue? Galdetu zigun gero. Bat edo bi esan zuen batak, 3 lau besteak. Ba ez esan zuen Fredek, 20 kantu mota daude, 20 txori ezberdin batera kantatzen. Eta txoriena egin berri genuen erriztalarekin lotu zuen. Zuek entzunda ematen zuen txoriak zinetela kantari. Nik 40 urtez entzun izan ditut txoriak basoan. Enuen ulertzen haien kantua, baina banekien zer sentitzen zuten. Banekien noiz ziren hotz edo goze. Banekien noiz zeuden gaitzen baten jota edo maiteminez. Nik neu zuen hitzak banan-banan ulertu ez ditudan arren, badakit zer esan nahi zenidaten. Hala eta guztiz ere, zeuek ez arete kapazak izan txori batzuen kantak bereizteko. Gainetik, zeudenak bakarrik entzun dituzue, ozenenak bakarrik. Kanpora atera nintzen, goizeko ordu txikiak ziren, baina artean ez zuen guztiz ilundu. Marra gorrizta bat ikusten zen odeiertzenean. Loak hartu nahi ez duen aur baten begia. Fred urreratu zitzaidan eta zeruari begira jarri zen ura ere. Begirada odeiertzetik kendu gabe esan nion ederra izan zela txoriena. Lesio bat eman zigula. Ez da izan lesioa. Munduaren erdiak ez daki beste erdiaren berri. Segitu zuen naturalistak hortzemugari begira. Neure bizitzako 40 urte eman ditut txoriak entzuten. Badakit txorien kantuei buruz jakin beharreko guztia. Baina ni neu enaiz kantatzeko gauza. Ez dut sekula lerro bakar bat idatzi. Nik neuk poeta izan nahi nuen, baina ezin izan dut sekula idatzi. Beldurrak gehiago egin dit. Estoniako basoetan entzun nuen azken aldiz kukua. Gure herriko uste zaharra da kukua lehen aldiz entzutean, txampoinak badituzu patrikan. Urte osoan izango duzula dirua. Nik orduan enuen txamponik patrikan, baina galtzak poemaz beterik ekarri nituen. Txori bat Leiotik barrura. Itxaldia idazten bukatu nuenean, nereari igorri nion posta elektronikoz. Ni pozik geratu nintzen, baina bere iritzia jakin nahi nuen. Bere alase erantzun zidan. Nork, Nerea Arrieta, nori Kirmen Uribe, data 2008ko uztailaren 27. Gaia kukubiltzarra. Kukubiltzarra egin zenuten orduan Estonian. Badakizu horrela esaten dio gure amonak 3 lau lagun APK berbetan ari direnean. Poetikoa geratu zaizu bokaera, nik kontu errealistago bat kontatu dizut. Behin 2 lagun zihoazen mendian eta kukua entzun zuten kantari.
biek zituztenez txamponan patrikan, segituan hasi ziren ezbaika. Niri kantatu dit, esaten zuen batek. Baita zera ere, kukua niri ari zitzaidan besteak. Ez ziren ezinola ere konpontzen, erabaki zuten notario batengana joatea kontua argitzera. Notarioak esan zien ezertan hasi baino lehen ordaindu egin behar zutela, ogerleko bina eman eta hasiko zirela lanean. Behin ordaindu zutelarik gertatutakoa kontatu zioten notarioari eta galdetu zioten nori kantatu zion kukuak. Kukuak nori kantatu dion? Zeuri ez, zeuri ere ez, kukuak gaur neuri kantatu dit, esan zien notarioak. Amonarena da hori ere, lanpetuta nabil, deituko dizut, musuak. Pasta alaragia, galdetu digo abioiko zerbitzariak. Thomson jartzen dio paperrakoan. Urditxo batekin ari da afariko erretiloak banatzen. Pasta hautatu dugu Renatak eta biok, edateko ardo beltza. Ez didazu esan zeri buruz den zure novela hori. Intaundu dit Renatak maitresnak plastikozko polsatik askartzen ari zelarik. Luzea da kontatzen. Hori ez da ona, badakizu novela gileon batek jakin behar duela 3-4 lerrotan novela definitzen. Saiatuko naiz. Bota, hasierako ideia Aitonaren txalupari buruz idaztea zen, eta bide batez galtzera doan bizimodu bati buruz, itsasoari lotutako bizimodua. Txaluparen izena gainera oso iradokitzailea da, 2 amigos, lagun bi. Polita da, betidanik jakina izan du zergatik jarri zion Aitonak izen hori txalupari. Aritu naiz bere laizko lagun hori nori izan zitezken aztertzen, baina gauza garbirik ez. 2 amigos. Esklabontzia bezala, esklabontzia. Ez duzu zagutzen, esklabontzi bada, garrantzitsua Estatu Batuetako historian. Gainera, mamia du kontuak. Douglas Wilder izeneko politikari batek, Virginiako gobernadorea eta Richmondseko alkateak 200.000 diru laguntza eskatu zuen Washingtonen Youth National Slavery Museum izeneko esklabutzaren museoa irekitzeko. Eraikina eranguratzua izango zen, Louvreko piramidea izango zuen inspirazioitzat. Museoko gauzarik deigarrena, 2 amigos, esklabontziaren tamaina realeko errepika izango zen. Jendeak ikusezan nola bidaiatzen zuten esklaboek. Ze baldintzatan egiten zuten bidaia, bat bestearen gainean, totki txiki batean. Kasualitate handia da gure Aitonaren ontziaren izen bera izatea. 2 amigosena, latza izan zen, esan? 1830ko udazkenean, Black Hawk Britaniar armadako barkuak 2 amigos esklabo ontzia harrapatu zuen Fernando Po irlatik gertu. William Ramsey kapitainak idatzi zuenez, barkuak 500 gora esklabo zeramatzan Kuba aldera. Musika delako bat zen 2 amigoseko kapitaina. Barkatu etena, ze izen esan duzu? Musika. Euskalduna ematen du. Baliteke, ontzia Kubakoa zen eta. Dena dela, jarraitu kontatzen mesedez. Ados. Musika horrek ikusi zuen atzetik zebilkiola Black Hawk Britaniarra eta batzekien berandu baino lehenago harrapatu egingo zituela. Harrapatua ez izateko, musikak erabaki zuen pisua galdu behar zutela. Horrela, 500 esklaboak irlatik gertu bota zituen uretara, igerian joan zitezen bertara eta janaria ere bota zien fardeletan, egun batzuetan iraun zezaten. Musikaren asmoa garbia zen. Ontziak abiadura handituko zuen pisurik gabe eta engainatu egingo zuen Black Hawk. Behin arrastoa galduta, Fernando Pora itzuliko zen esklaboak hartu eta Kubara eramateko. Merkantzia balira bezala, alase ziren haientzat, baina utzi bukatzen, Black Hawk askarregia zen eta irlatik ateratzen ari zela harrapatu zuen 2 amigos. Ofizialak preso hartu zituzten, baina ezinezkoa zen Black Hawk barruan 500 esklabo baino gehiago hartzea. Ez esan, 2 amigos ontzia esklabotzaren kontrako ontzi bihurtu zuten geroztik. Izen zahar aldatu eta Fear Rosamond jarri zioten ontziari, eta izen horrekin ibili zen bere betebehar horretan. Eta zer gertatu zen 500 gora Afrikarrekin?
inor esen itzuli irla babesgabe geratu ziren Afrikar horien bila. Okerrena da Afrikar horriek bezain ahazturik dagoela USA National Slavery Museum egitasmo hura. Oraindik ez dago eraikitzeko planik. Asko dakizu gai honetaz. Nire lana da. Nire lantokia Sombor Center for Black Culture da, Harlem, eta oso interesatuta egon naiz beti nire sustraiak aztertzen. Ni behin egon naiz Harlenen, aurtengo maiatzean. American Academy of Arts and Sciences-eko urteroko biltzarrera joan nintzen. Ez dago gaizki. Bai, Elizabeth McLean idazleak nire liburua itzuli duenak berarekin joatera gonbidatu ninduen. Ez duzu sinetziko, han agertu nintzen ni trajes jantzita, akademiako atera, baina konturatu nintzen mugimendu gutxi zegoela han inguruan. Halako batean, kanapeak ekartzera zetozen hispano batzuei galdetu nien zer orduta zen bilera. Ordu bete falta zen. Eta zer egin zenuen ordu betez? Buruan nuen gauza bakarra zen ni Harlem erdian nengoela gutxi traje batekin. Nahiko nuen kafe bat hartzera joan, baina enintzen ausartzen han inguruko tabernetara horren dotore jantzita sartzen. Beldurra nuen. Beldurra? Bai, eta horrela egon nintzen ataritik 3 metro aldendu gabe ordu betez. Honena da, gala bukatu zenean Elizabetekin soto jatetzera joan nahi nuela, eta ez genekien helbidean. Elizabetek esan zuen, hor, aurreko internet kafean bilatuko dugu. Sinetziko didazue esaten badizuet internet kafean sartu eta inork ez zidala begiratu ere egin? Jakina ezetz, aurre iritziek indar handia dute. Dena den toki batzuetan hobe ez sartzea. Badakizu gure herrian ez dugula beltzik ikusi duela gutzira arte? Benetan? Bai, baina begira nola diren gauzak. Orain populazioaren 5% dira 9.000 biztanleko herritzo batean. Herriko gazteok ezkenuen itsasora joan nahi, eta haiek dira orain arrantzaleak. Nolatan hori? 2001ean eskaria egin zuten armadoreek arrantzaleak behar zituztela, eta Senegaldik etorri ziren. Han itsasorako ohitura handia baitago. Dakarren batez ere, Zererno minka herrikoak dira gehienak. Polita da herriaren izenaren esanahia. Itsasoko jendea. Itsasoko jendea. Ziria sartu dizutela uste dut. Idazleok dena ikusten duzue horren polita. Txantxetan ari naiz. Baliteke horrela izatea. Zerer herria mugitzen den herria da. Horixe zioen behintzat zengorrek. Eta hortik jendear, itsasoko jendearena. Kubako dos amigos horren antzekoa da marinel horien ibilbidea. Lehenak kontratuarekin etorri ziren, baina gero beste batzuk kaiukoetan. Mauritaniatik Kanariar irletara igarota. 50 gehiago lagun ontsi txiki batean. Sorterik bada, bidaiak 12 ordu iraungo du. Iluntzeko 7etan atera, eta goizeko 7etan iritsi. Baina batzuk egunetan egoten dira itsasoan, nora ezean. Osaba Boni hartu dut gomutan. Ohetik telebista ikusten zuen, naiz eta gehienetan kasu handiegirik ez egin. Une hartan, baina adi-adi ari zitzaion begira. Gibraltar itsasartean, hildako etorkin batzuen gorputzak ageri ziren pantailan. Irudiak ikusi eta tristatu egin zitzaion aldartea. Zer zuen galdetu, eta telebistari begirartzeko agindu zidan. Haize handia egoten da itsasarte horretan, esan zidan urrena. Olaturik ia ez da egoten, baina haizea ikaragarria da. Horregatik, komeni da, itsasartea zuzenez zeharkatzea. Txalupak kostatik urre joan behar duelako beti, babesean. Txalupak itsasartea zeharkatzeko. Bihurgune handi bat, egin behar du, haizeak ondora ez desan. Hori gutxi balitz, zamaontzi handiak igarotzen dira handik kaladan, eta kontu handi zibiltzea komeni da, haietako batekin talkarik ez egiteko.
Gaixorik zegoen, baina ondo argi zituen itsasoan ikasitako guztiak. Koitadu horiei gertatzen zaien alatsa da benetan. Haizearen eraginez, urez betetzen zaie batela, baina ez pentsa olatu handi haizengatik betetzen zaienik, ez. Zipristinez, zipristin, urez betetzen da batela, pizkanaka, pizkanaka. Saiatzen dira ura usten baldeekin eta, baina alferrik izaten dira ahalegin guztiak gehienetan. Itotako etorkinan berria bukatu zenean, itzali egin zuen telebista, eta bista horman jarri zuen, duela urte asko jasoriko zerbait gogora ekartzen saiatuko balitz bezala. Euskaldunok ere izan du hori bezain itsasartelatzik. Gerra ostean, Gibraltarko itsasartea zeharkatzea bezain zaila zen, Ondarroatik Angerurako bidea. Makina bat jendez egiten zuen iez itsasoz, Lapurdi aldera. Batel txikietan ere bai. Gure txaplupan ibilitako batek, Fidelek, kontatu zidan urrengoa, landetako ondartzetan arrantzan ari ginela, bordelen sartu ginen txaluparekin. Fidel niregana aurreratu zen eta berarekin paseoan joateko gonbita egin zidan. Gainontzeko marinelak portuan utzi eta han nonbait zegoen hilerri batera eraman ninduen Fidelek. Hilerria itxela zen gurutzez josian. Antxe borrokatu zen Fidel. Izan ere, iparraldera iez egin zuten horietako bat izan zen bera. Baina, Lapurdira iritsi bezain laster, bigarren mundu gerraz harrapatu zuen gizona. Nazien kontra engainatu zen. Bordeleko bataila izan omen zen gogorrena. Aragizatiak etortzen omen zitzaizkion aurpegira. Gurutze zuriz josiriko larre berde hartan. Eguzkiak distirarazten zuen larre hartan. Ez naiz ni eguneroko bat eramateko gauza. Kuadernoetan anotatzen ditut gauzak, bururatzen zaizkidanak, irakurketak eta bestelako datuak, direla egin beharrak, direla telefono zenbakiak. Horiek denak dira nire egunerokoa. Bilbon eta Gasteizen bizi ondoren, 2005ko udazkenean bueltatu nintzen Sorterrira. Unibertsitate garaian etxetik alde egin eta ordura arte tarteka baino ez nintzen itzultzen. 2005ko uztailaren 28an hause idatzi nuen kuadernoan. Igandean iritsi nintzen Ondarroara, lasaitu egiten nau herrian egoteak. Nobelaren egitasmoari eutsi nahian nabil, baina ezin. Arratsaldean lerro bakar batzuk lotzen ari nintzela, txori bat sartu zait gelara. Horren euskorra zen, bira eta bira hormetan talka eginez. Leioa zabaldu dut eta atera eginda. Iruditzen zait, ni neu ere txori hura bezain nahazi nabiela, orientazioa galduta. Gaur eguerdian, gerrako pasarte bat kontatu didate. Ba omen zegoen errepublika garaian, sozialista bat herrian, meabe esaten ziotena. Gizona txorien oso zalea zen eta txori kantariak ezten zituen. Hainbat eta hainbat txori kantari zituen. Behin gerra garaian, bomba batek etxea hondatu zuen eta txori guztiak egan atera ziren. Ordurako meabe aldegina zen herritik. Zerbait magikoa izan omen zen. Lerketa gogor baten ondoren, 100 txori kantari kalean libre. Gertaera latz baten ondotik, beldurraren ondotik, suntxiduraren ondotik, une batean alaitasuna jabetu zen kale haietaz. Txoriak Santi meabe bilbotarrarenak ziren. Txori ezitzaile finenetakoa zen. Bombarekin txoriak berez askatu ziren, baina aurretik ere 1935ean kartzelatik itzuli zenean, meabek bera libre utzi zituen txoriok, kaiolak zabaldu eta aire izan zeuek ere libre esan da. Meaberen aburuz kostaldean ezitako txoriak ziren honenak, itsasoaren kontra kantatzen ikasten zutelako. Normandian zegolarik ere, errepublikako errefusiatuen zaintzia arduratuta txoriak ezten zituen, eta hien kantuarekin baretzen zituen gerrako nekeak. Santi Meabe, Tomas Meabe, aitzandari sozialistaren anaia zen, maitasunak ekarri zuen herrira. Salvadora Goitiarekin maitemindu eta harekin ezkondu zen.
Arropa denda bat ez zuten elizpean. Santi Meaberi Orbela deitzen zioten burlaz, izan ere bilakaera politiko bitzia izan zuen. Hasieran nazionalista izan zen, EAJ-koa etxetik zetorkion tradizionari jarraituz. Urtea igaro ala, EAE-ANV-ko sortzaileetako bat izan zen, eta azkenik alderdi sozialistan bukatu zuen, Arkatik Orbelena. Gerra garaian bera izan zen Errepublikako defentsa arduraduna Lehartibai eskualdean. Hartu zuen lehen erabakietako bat zubiak botatzen izan zen. Horrela, Ondarroako zubi zaharra eraitzi egin zuten dinamitaz, frankistak bertatik ez igoratzeko. Pintoreek hainbestetan pintatu zuten zubi zahar ura, mundu zahar baten simbolo zena. Ondaratu egin zuen gerrak. 2 aldiz untzitu zen zubia. Lehenengo aldia horize izan zen gerran. Bigarrenean Urkiolak eraman zuen. 1953ko urriaren 15ean Ricardo Bastida arkitektoa hil zen egun berean. Portura datozen itsasontziak. Toki argia portura iristen zeneko oroitzapen lausoak ditut. Esan dezaket duda izpirik gabe, jendean dana biltzen ginela bertara. Handideak eta umeak egoten ginela zain barkua noiz porturatuko. Handidea urdun utzi itsasora joatean eta umeko txearekin aurkitzen zuten bueltan arratzaleek. Gauza bat da esatea eta bestea bizitzea. Guk ez genuen gure senarrekin gauza asko bizitzen. Bata itsasoan egoten zen eta bestea lehorrean. Gauzak kontatzen genizkion elkarri, baina dagoeneko pasatutako gauzak ziren, esaten zigun amak. Seme alabok ere gutxi egoten ginen aitarekin. Batzuetan amak esaten zion guri herrieta egieteko gaizki portatu baginen. Zoa zumen gelara eta egin herrieta, baina aita gelan sartzen zenean, ohe alboan esertzen zen eta antzegoten zen guri begira, isil-isilik. Barkoa iritzi eta marinelek irteten hasten ziren beren sakurdin handiekin. Ondo gogoan dut miel makinaria. Nola ahaztu ume batek hori egurrezko ontzitzik batzuk eskuan zituela ateratzen zen eta itsasontzitik. Makinako orduak luzeak zirenez, barkuen erreprodukzio txikiak egiten zituen mielek. Hori itsasona bazen. Ontzi makitagileen tradizio luzea dago herrian. Makitarik zaharrena Antiguako ermitan ezkegita dagoen fragata bat da. 19. mendekoa, Jose Mauri eta Kaizerrek egin omen zuten, Elizarako botoak egiteko. Antiguako ontzi hori, Fernando Iramategik zaharra berritu zuen 50ko hamarkadan. Fernando Iramategiren fama zabaldua zen herritik kanpora, batez ere udatiarren artean. Ricardo Bastidak eta Jose Maria Oriol Jurkiko oso estimatzen zuten haren lana, Oriolek batez ere. Behin ontzi eder bat ikusi zuen Oriolek erakus leio batean, Iramateginera zenura ere, ez zegoen horren dudarik. Sekula ikusitako ontzirik ikusgarriena zenura, Oriolen aburuz. Maizulana, ikaragarria zen nola zeuden zainduta zetasun guztia. Iramategik bere artearen gailurra jo zuen. Horren beste txunditu zuen belaontziak ezen Oriolek saltzeko eskatu baitzion artizauari. Saltzeko favorez, beretzat nahi zuela eta barkoa. Nahi beste diru emango zion lanaren gatik. Berdin zitzaion zenbat mila ordu sartu zituen ontzia egiten. Denak ordainduko zizkion, ondo ordaindu ere. Baina Iramategik ezetz. Gizon zirioa zen artizaua. Hitza emana zuen eta ezin zuen horrelakorik egin. Eta las esan zion Orioli. Itsasontzia sosketa baterako zela eta ez egoela bueltarik. Nahi bazuen boleto bat erosteko eta itxaron zezala jangoikoak edo sorteak zer erabakitzen zuen. Jose Maria Oriol ez zen lasai geratu Iramategirekin izandako solasaldiarekin. Eta itsasontzi ederrura ikusten zuen bakoitzean, barruak buelta ematen zion. Beretzat nahi zuen kosta ala kosta. Ezin zuen irudikatu ontzi hura beste norbaitek izango zuela etxean. Zergatik eta sosketa egunean berak baino sorte hobea izango zuelako. Oriol esen inola ere gauzak sortearen mende ustearen zale. Ez bizitzan ez da negozioetan ere. Erabakiak hartzearen zale zen Oriol. Aukerak aprobetxatu egin behar direla uste duten horietakoa.
Iritsi zen alakoren batean sosketa eguna. Oriolek, banan-banan, boleto guztiak erosi zituen. Bera izan zen lehena papertxo guztiak berean atzen. Eta horrelaze egin zen iramategi maizuaren ontzi ederraren jabe. Gauza batzuk ez dira alabeharraren mende utzi behar, zer gerta ere. Miel Gaiastegiri miel madrileñu esaten zioten herrian. Goitizena ongi jarrita zeukan, izan ere Madrilen jaio zen, naiz eta aita izatez ondarrutarra zuen. Nonbait bere aita ezen itsasorako jaioa, zorabiatu egiten baitzen eta Eibarrera bidali zuen familiak Star Arma fabrikan lan egitera. Antxe ikusi zuten, doainak zituela mutilak eta Madrilgo Casa de la Moneda egoitzara igorri zuten, bertan txamponak eta bileteak diseinatzera. Madrilen eskondu zen eta baita posizio bat lortu ere. Udan Urberuaga aldera etortzen ziren eta bainuetxera udatiarren modura. Mielek ume sasoian sekula ere zuen etorri nahi izan ona. Ez zuen Madrildik atera nahi, instituzion libre de enseñanzan hartzen zituen eskolak eta nahiago zuen erakunde horrek antolatzen zituen udalekuetara joan, Kantabriara. Ez zuen ezer jakin nahi aitaren herritziki hartaz. Gerra iritsi zenean, baina gauzak okertu egin ziren. Arguilezen zuten etxea ondatu egin zieten bombardaketa batean. Aitona Monek ihes egin zuten, Madrildik Alicantera eta bertan hil ziren. Amak ezin izan zuen jasan bere amaren heriotza eta bera ere hil egin zen, penaz, Mielek esaten duenez. Aita preso hartu zuten Madril frankisten mende erori zenean. Handik gutxira mekaniko gisa lan egiteko hartu zuten aita, eta lan horrek aukera ematen zion ordu batzuk kartzelatik kanpo egiteko. Horrek salbatu zion bizia. Tamalez, gerra maitu zenean, Serrano Suñer politikariak hartu zuen Madrilgo agintera, eta gauzak aldatu egin ziren goitik bera. Errepresioa areagotu egin zen, fusilaketak agindu zituen Suñerrek. Mielen aita horrelaxe hil zuten. Aitak, zer gerta ere, papertxo bat emanazion Mieli helbide batzuekin. Sumatzen zuen lehentzeago edo gerosiago hil egingo zutela. Aitak ezin zion berari zerbait gertatuz gero, helbide haietarako batera joateko eta ondo hartuko zutela. Helbideak denak ziren ondarroakoak. 15 urterekin zerua goian eta lurra behan trenez etorri zen Madriltik Donostiara. Kostako trena hartu eta Debara. Deban ikusi zuen bazegoela ondarroara zijoan autobusa eta gidariari papertsua erakutsi zion. Mielek itauno eginez ea zerrenda horietatik ezagutzen zuen nor edo nor. Autobus gidariak eraman zuen Miel Iparkaleko 12. eta antxe hartu zuten Piperraneko familiakoek. Iparkaleak izen aldatua zuen, ordurako. Komandante Belarde izango zen aurrerantzean. Piperraneko horiek hartu zuten beren etxean Miel, sekula ikusi gabeko mutil koskorra. Eraikin berean bizi ziren Liborio eta Ana, etxabean. Mielek ilobatxoari kontatu zizkio kontu hauek denak, eta ilobak grabatu egin zituen eskolarako lan baterako, Miel hil baino apur bat lehenago. Etxera bizita joan nintzaionean Antigua Piperrak zintxa utzi zidan esanez, hementxe dago Mielen izate guztia. Zedea bizi-bizia da, alde batetik Mielen umorea eta bestetik umearen barreak. Bigarren Mundu Gerran jaso zitzaienarekin esate baterako. Itxura, Frantziako kostan ari ziren arrantzan 80ko hamarkadan eta lako batean kutxa bat aurkitu zuten. Danpernak ere bat zituen kutxak azalean, Mielen esanetan. Marinelek kutxa jaso zuten uretatik eta konturatu ziren izki batzuk zituela gainaldean. RAF, Britainiar Armadako abiazioaren inerzialak. Kutxa zabaldut eta sustekoa hartu zuten. Txokolatea eta galletak ziren. Guk ezin genuen sinetxi, geneukan sasoiarekin eta gozearekin aitaren batean bukatu genituen galleto. Entzuten zaio Mieli. Baina komeriak ez ziren hor bukatu. Galletaiak eta gero,
ezin zuten lorik hartu marinelek. Egun osa lorik egin gabe, bigarrenean ere begirik itxik ez, eta lanerako pronto 8 orduz lo egin balute bezala. Hirugarrenean berriz ezin begirik zabaldu. 3 egunetako logura bat batean iritsi zitzaien. 24 orduz egin nuen lo. Badirudi gerrako pilotuen txat zirela txokolate eta galleta gaie, eta drogaren bat zuten. Gerra hegaldietako ordu luzeetan itxarririk eguzteko. Trafeko kutsaren pasarteak gure amak kontatze zuten gauza bat ekarri dit gogora. Garai hartan, euskal arrantzaleek itsasgaleren aztarnak aurkiten zituzten maiz itsasoan. Kautxoa zen preziatuena. Arrainak baina askoz diru gehiago, egiten bai zituen kautxoak lehorrean. Kautxoa fardel handiak aurkitze zituzten ur azalean. Pitarekin zatitzen zituzten fardelok eta zatiok eskuratu egiten zituzten arropa sakuetan, gero estraperloan saltzeko. Bigarren mundu gerra baino lehen kautxoa zuhaitzetik ateratzen zen. Brasilen lehenik, Malasia eta Indotxinan gero. Uregorria balitz lege zaintzen zuten brasildarrek kautxuaren arbola, baina espioi britaniarrek eta frantziarrek kaleak lapurtu eta Asiako kolonietan aldatzen hasi ziren. 1942 eta 1942an Ozeano Baereko kanpainak kautxua egiteko lehen gairik gabe utzi zuen AEBko armada, eta orduentxe hasi zen kautxu sintetikoa lortzeko benetako karrera. 1942 eta 1942 eta 1943 eta 1943 urteak gogorrak izan ziren Atlantikoa zeharkatu nahi zuten zamaontzientzat. Ondoratzen errazak ziren barkuok alemaniar itxaspekoentzat. 1941 eta 1941 eta 1942 eta 1944 urtean artean alemaniarren mendean izan zen Hendaiatik ipar lurmuterraerainoko itsasertza. Aitonak kautxu fardelak aurkitu zituen behin Frantziako kostan arrantzen zebilela. Naufragio baten aztarnak. Ondo gogoan du gure amak Aitona kautxuaren diruarekin erositako zapata berriekin agertu zen egun hura. Alaba bakoitzarentzat pare bana ekarri zuen. Mielek behin Galizia aldean jaso zitzaiena ere kontatzen du. Handik zebiltzan hegaluzearen hartzetik. Kostera luze zijoala eta ontzi pintatzea outu zitzaion lemazainari. Ontzia jaso egin zuten lehorrera eta pintatzen hasi ziren marinelak berak. Sekulako ikusmina sortu zuen horrek. Egunero jendetza aurreratzen zitzaien itsasontzia ikustera. Haiek ez zuten ulertzen zergaitik, azken batean bajurako ontzi bat besterik ezen, Galizian zeudenen antzekoa. Gerozeago argitu zen kontua. Zabalduta zegoen paraje haietan euskal barkuek kristaleskoa zutela azpia eta horrezegatik arrantzatzen zutela horren beste. Kristalesko azpi hori ikustera zijoan jendea. Euskal portuetako barkuak ez ziren izango ez azkarroak, eta haien arrantzak ere besten parekoak izango ziren, baina distantziak beti sortzen du misterioa, mitoa. Miel herrira iritsi zeneko urteietakoa giroa ere badator zintan. Argirik ez egoela herrian, goizeko ordu txikietan iratzartzen zituztela etxe joaten ziren zeineruek eta handik gutxira trasko hotza baino ez zela entzuten kalean. Egurrezko oinetako aurra jantzten zuten bakarrik, itsasoan aldiz ortozik ibiltzen ziren, jaiegunetan abarketak. Arrantza non aldatu den ere jasoa dator. Hasierako urte haietan ontzien artean banatu egiten zela arrantza, dio Mielek. Oro bat, antzoa sasoi zenean herri guztiari manatzen zitzaiola arraina. Zapeia botatzen ziguten tostartera nasatik eta guk zapi bete antzoa ematen genion eskean zetorrenari. Elkartasun handia zegoen orduan. Gaur egun elkartasun hori desagertu da. Zinta utzi zidan egunean, agurtzeko orduan alarguna negarrez hasi zitzaidan. Haren utxune handia daukat, hain zen gizon ona.
Etxetik ere ez naiz ateratzen hil zenez geroztik. Andrearen esanetan, erretiroa hartu eta itsasoa utzi zuenean, galduta eta triste aurkitzen zuen gizona. Ezekien zer egin. Itsasoko bizitza hura botatzen zuen faltan. Halako batean, zelatasun zehar bati ekin zion, pintatzeari. Orduak eta orduak ematen zituen pintatzen, sukaldeko mailan. Belauna aurkiaren gainean jarri eta halaxe pintatzen zuen. Bere aitak bileteak egiteko zuen trebezia berarekin. Oso gizon alaia zen, esan zidan malkoak lehortu eta gero antiguak. Aneurisma batek jota zegoen eta ebakuntza egin zioten. Handik gutxira familiako baskari bat izan zuten, piperraneko denek. Badaezpara ere Miel etxean geratu zen, makal zebilen eta hobe etxean geratzea. Mielek ordea ezin zion eutsi baskarira joan gabe. Paiasoaren mozorroa jantzi eta familia baskaltzen zegoen etxera abiatu zen, bere etxeko ondoko portalera. Sorpresa bat eman nahi zien familiakoei, baina eskailerak igotzen hasi zenean ondoezik sentitu zen. Ume batek aurkitu zuen eskaileretan. Halaxe joan zitzaigun, bera zen bezala, umoretsu. Pantailako nabigatzaileari begiratu diot. Atlantikoaren mapa bat ageri da bertan. Europa eta Amerika oso osorik. Eta parabola batek marrasten du hegazkinaren ibilbidea, Frankfurtetik atera denetik Britainiar Irlaz zeharkatu arte. Oraindik bidearen erdia ere ez dugu egin. Egunan onden ere zehazten du pantailak. Ilunduta datoz gauez dauden herrialdeak eta egun argitan daudenak. Frankfurtetik atera garenean Europa argitan zegoen eta Estatu Batuetako mendebaldeko kosta ilunean. Orain Europan itzala ari da zabaltzen eta Pazifikoan argia. Denborak horrelako lana egiten du. Geure barruan ere, lehen ilunduta zeuden parteak argitu egiten dira bapatean. Gaztetan, ilun zeudenak helduaroan argitu. Gaztezarenean gauza batzuek garrantzia handia dute. Garrantzia dute lagunek, garrantzia gauak, garrantzia idealek. Eta bestelako kontu batzuek erabat baztertuta dituzu. Zer direnik ere, aitatasuna esate baterako. Erabat ilunetan egonda kontinente hori niretzat orain arte, baina orain argituz doa. Eguna zabaltzen ari da inoiz ikusi gabeko lurralde eder batean. Eta era berean beste leku batzuetara gaua ari da heltzen, hala beharrez. Abiazio frankistak Bilbon eragindako bombardaketei erantzuna eman nahian eta etsipenari eutsi ezin da, Bilboko kartzelak asaltatu zituzten, 1957ko urtarrilaren 4an, arratsaldeko 5etan. Kartzeletan zeuden preso nazionalak hil nahi zituzten. Kartzela horietako bat zen Larrinagakoa. Agintariak ahalegindu ziren oldarra geldiarazten, baina beranduegi zen. 100 lagun hil ziren arratsalde hartan. Larrinagako kartzelan preso zeudenetako bat zen Aitona Liborio. Hildakoen gorputzak bere gainera bota eta izkutatu egin zen. Halaxe libratu zen heriotzatik. Gero, nahasmendu hartaz profitaturik, ihes egin zuen Begoñatik mendira. Begoñan gora zijoala, baina berarekin batera ihesi zijoan Jose Luis Meller izeneko gizon txatar bat tiroz jo zuten. Liborio kura bizkarrean hartu daraman egin zuen toki segurura. Jaseko kamisetak dituzten gazteek 3. vodka bat eskatu diote algara batean L. Thompson zerbitzariari. Honek ezetz erantzun die, ez eusko zerbitzaria igaro denean berriro saiatu dira. Honek ere ezetz, aspaldi afaldu dugula. Zeinen zoriontsu ematen duten, gure etxean dagoeneko ez dago alaitasun hori, esan dit Renatak aurikularrak kenduta. Seme-alabek alde egin zuten etxetik unibertsitatera joateko. Bakoitzak bere bizitza du. Zuk baduzu seme-alabarik? Bai, Andrearen semea dugu etxean. Zenbat urte ditu? 16, ez da umetxoa orduan.
Gaztetan eduki zuen Nereak Unai, Danimarkara ikastera joan zenean. Noiz ezagutu zenuten elkar? Herri berekoak gara, baina duela 3 urte arte ez gara elkartu. Bai, bizitzak bide ezberdinetatik eramaten gaitu askotan. Gutxien espero dugunean zerbait gertatzen da zure bizitzan, norbait azaltzen da bat-batean, eta bizitza aldatzen zaizu goitik behera. Baina beldurrak ere agertzen dira une horietan. Niri beldurra ematen zidan Nerearekin maite mintzeak. Gertatuko zela banekien, baina bertigoa neukan. And I hope that I don't fall in love with you, because falling in love just makes me blue. Renata Tongoitzen kantasi zen kantatzen. Toki argia ontzia nola hartu zuten preso jakiteko, onena Isidor Etxebarriarekin hitz egitea izango zela, esan zidan Jon Akarregi aitaren lagunak. Akarregi Angolan bizi zen, hegaluzea harrapatzen duten ontzi handietan. Kanpaina asko egin zituenan, baina Rokalen ere egin zituen mareak aitarekin. Aitak kontatu zion marea horietako batean nola eraman zituzten lehenengo aldiz Stornowayra. Rokaleko hasierako mareak ziren, 70ko hamarkada urrun hartan, eta aparailuak probatzera joan ziren Justo Larrinaga eta gure aita. Gerrako barkoa hurbildu zitzaien behin, estreinako aldia zen. Zodiaka joan zitzaien albo batera eta eskailera botatzeko agindu zien gerrako barkuko kapitainak. Justok ezetz, ez botatzeko. Kapitainak bigarrenez jaisteko. Prismatikoekin egin zien kirika. Justok ezetz. Hirugarrenean, tu Stornoway esan eta porturatu egin zituzten. Horixe izan zen Stornowayn izan ziren lehen aldia. Orduan ez zitzaien ezer gertatu, libre utzi zituzten berehala. Baina Mielen kuadroan agertzen zen aldiura oso bestelakoa izan zen. Epaiketa eta guzti izan zuten orduan. Zerbait entzuna nuen etxean, baina datu zehatzak gura nituen. Isidor Etxebarria abokatua arduratzen zen preso hartzen zituzten barku haietaz. Abokatuak egunkaria erakutsi zigun Nerea eta bioi, bere Donostiako etxera sartu bezain laster. Begira zer datorren egunkarian, esan zigun eskelen orrialdea seinalatuz. Eskerrak emonaz eta olata mesa, Fabian Larrauri astui, Asmor, Goian Bego. 2008ko ekainaren 17an hil zan 87 urte ebasala, Eleizakoak eta Aita Santuaren bedeinkazioa hartuta. Bere zenideak, bere samin agurra bialdu eutzenei eta arimaren aldeko hileta elizkizunetara joan ziranei bere esker beroenak emoten deutxiez. Toki argia ontziaren armadorea zen Fabian Larrauri. Zuek toki argiari buruz hitz egitera etorri zareten egun berean agertu da eskela. Urteak egon naiz ezer entzun gabe eta egun berean ontziari buruzko bi berri. Isidorrek ondo baino hobeto prestatu zuen kontatu behar ziguna. Ontzia nola harrapatu zuten azaldu aurretik kontatu zigun nolakoa zen garai hartan egoera juridikoa. 200 gora ontzi zeuden garai hartan Ondarroako portuan, eta gero arrantzarako eskubidei buruz hasi zitzaigun hitz egiten. Hasiera batean ur territorialek 3000 baino ez zituzten hartzen. 3000tik aurrera itsasoa denona zen. Bitxia zen ur territorialak markatzeko modua. Lehorrean jarritako kainoi baten tiramenaren arabera zehazten zen. Kainoiaren bola noraino iritsi horrela zen markatzen zen ur territoriala. Gutxika kainoiak hobetzen joan ziren eta hasieran 3000 zena gero 6 izan ziren, eta gerozeago 9. 1976an jarri zituzten 200.000. Orduan, Europako elkartea osatzen zuten herrialdeek jarri zuten, tartean Britania handiak. Arrantzari buruzko legedia Bruselara igaro zen. Urteetan libre izandako urak Europari izatera igaro ziren. Baita gure aita Sevillen Rokol uarte alde hori ere. 200.000ko legedia ezartzeko beharrezkoa zen Irlan jendea bizitzea. Rokalen ez da inoiz inor bizi, ezinezkoa baita. Saint Kildan bai ordea. 30ko hamarkada arte jendea bizi izan zen irla hartan. Eta Rokalen Saint Kilda irlatik 200.000 barruan dagoenez ezin zen bertan arrantza egin baimenik gabe. 1982ko udaberrian Britanian armadako hegazkin batek argazkia atera zion
Toki argia ontziari rokalen inguruan maimenik gabe arrantzan zebilela, eta gastigoa igorri zien Bruselasko gorteari eta estornogoiko kostazainei. Ordurako toki argiak etzerako bidea hartua zuenez, hurrengo mare arte itxaron behar izan zuten markoaren bila joateko. Igaro ziren egunak, eta toki argia berriz ere rokaleko uretan zebilen arrantzan. Halako egunean jura ontzian zian reiteri kapitainak harrapatu zuen toki argia eta estornogoiko portura eraman zuten preso. 40.000 liberako izuna ordaindu eta libre utzi zituzten marinelak epaiketaren zain. Ordurarte egiten zena zen onartu errudunak zirela, izuna ordaindu eta etxera bueltatu. Bruselera igotzen ziren ontziek izena eta zerrenda beltz batean sartzen zituzten. Horren ondorioz, hurrengo marean arrantzan egiteko baimena kentzen zieten. Isidorrek sortea bere alde izan zuen, toki argiaren kasuan. Epaiketa atzeratu egin zen ustekabean. Hegazkineko 2 pilotuak Malbinetako gerrara joanak ziren eta ezin zuten epaiketan parte hartu gerratik bueltatu arte. Denbora tarte horretan abokatuari pentsatzeko aukera eman zion eta defentsa hobeto prestatu zuen. Ohikoa zen errudunak zirela aitortu eta izuna ordaintzea, baina oraingo honetan benetako defentsa prestatu zuen. Defentsaren ardatza honako auzi izango zen. Argazkiko ontzia esen toki argia, beste bat baino. Izan ere, Bruselak zerrenda beltzan izaten zituen legez kanpoko harrapatutako ontziak eta ez zien ematen baimenik itsasoratzeko. Baina toki argiak paper guztiak garbi zituen 1982ko maiatzaren 22an jura ontziak harrapatu zuenean. Alde batetik, arrantzarako baimena zuen oraingo honetan, eta gainera ez zegoen Bruselako zerrenda beltzean. Izan ere, Bruselari ahaztu egin zitzaion toki argiari itsasora joateko debekua ezartzea. Akats burokratiko hori aprobetxatuko zuen Etxebarriak. Etxebarriak ez errudun aitortzeko agindu zion gure aitari estornogoiko serifaren aurrean. Eskot fiskalak aldiz esaten zuen errudunak zirela, eta hori frogatzeko deklaratzera eraman zituen Rafeko 2 pilotuak. Azkenean ez errudun deklaratu zituzten. Etxebarriak irabazi zuen lehen epaiketa izan zen hura. Estornogoitik Glasgowrako hegaldian epaiketan parte hartu zuten guztiak joan ziren batera. Horren hegazkin txikia zen, ezen elkarrekin hitz egiten zuten denek. Malbinetako pilotuak esan zion guraitari, irribarre eginda, "You know you were there", badakizuz bertan zeundela. Aitak ere irribarre egin zion. Epaiketak badu beste xehetasun bitxi bat, 40.000 liberako izuna ordaindu zutenez, bueltan eman behar zigeten dirua armadoreei Eskoziako agintariek. Kontua da, garai hartako monetak, pesetak, bera egin zuela eta dirua irabazten bukatu zutela Bermeoko larrauritarrek. Estornogo irabazoazte galdetu Angus MacLeodi buruz. Hark kontatuko dizue honi buruz gehiago, esan eta gurtu ginen Etxebarriaren gandik. Zubi zaharra desegin zen moduan, deusestatu zuen gerrak udan ondartxara elkarrekin jaten zen lagun artea. Artetak zenperrenak pasa zituen gerran. Zemirek zaharrena engainatu egin zuten tropa nazionalek eta Andaluzian borrokatu zen. Bera aldiz erresistentzian aritu zen. Beste hainbat intelektualarekin batera, gerraren kontrako manifestua jarri zuen abian, Bartzelona. Antonio Machado, Luis Cernuda, Miguel Hernández eta Maria Zambranorekin buru bat eginda. Ordurako bere kuadro guztien gaia gerra zen, gerra behin eta berriz. Errepublika zaleen arteko liskarrez nekaduta, soilik familian pentsatzera deliberatu zen, eta emaztearekin eta bere bi seme txikiekin Mexikora ihes egin zuen. Arteta Amalia Barredorekin eskondu zen bigarrenez, 1929an. Amalia margolariaren modeloa eta laguna izan zen urte luzez, eta eskondu egin ziren azkenean. Ameliak bazuen seme bat aurretik, Andres, eta beste bat izan zuten elkarrekin, Aurelio. Biarritzera joan ziren lehenik senaren emazteak eta bi semeak. Han Marino Gamboaren etxean egon ziren. Mexikorako bidean jakin zuen seme nagusia preso hartu zutela, eta kontzentrazio zare batean sartu zutela. 1928an ondarrean Sinaia ontzia Mexikora iritsi zen. Antxe
hartu zuten Francisco Belaustegi Goitia eta Elvira Arozenaren etxean. Hotel oso bat zuten Euskal Herritik zihoazen erbesteratuei babes emateko. Arteta igande batez hil zen, 1940ko azaroaren 10. Mexikora ailegatu eta gutxira 60 urte paseak zituen. Heriotzari egin nahi izion, iez eta heriotza gutxien espero zuen tokian harrapatu zuen. Nora joan antxe hilko zara, esaten du gure amak. Artetak berri txarrak baino zituen jasotzen. Europatik zetozen albiste haiek ahaztu nahian. Asteburua mendialdean pasako zutela pentsatu zuten, eta tranbia hartu zuten horretarako zenaren emazteek, istripua izan zuten. Hasieran Amaliak emazteak uste izan zuen Aurelio honik atera zela. Elvira Arozenak eman zion berri txarra. Amaliak esan zion ezingo ziola eutxi minari, ezingo zuela bakarrik bizi. Oso maite zuten elkar, Elvira Arozenak idatzi zuenez. Hildakoaren gorputza ikustera joan zirenetatik lehenengoetakoa Indalezio Prieto izan zen. Ura ere Mexikon baitzegoen erbesteratuta. Prieto eta Artetaren arteko gutunik ez dago, denak erre zituzten. Carmen Bastidak esan azigun bi gertaerak aldatu zutela bere bizitza, bata gerre izan zela eta bestea aitaren heriotza. Gerrak Ondarroan harrapatu zuen Bastida, bere alaze bi aldeen artean harrapatuta sentitu zen. Batzuentzat kontserbadore egia, besteentzat sozialisten laguna. Arkitektoari bere semea 1937ko irailaren 15ean hil zitzaion, frontean soldadu. 25 urte baino ez zituen Ricardo Bastida gazteak. 11 urte lehenago, zalotasunez beteriko egunkaria idatzi zuen aitarekin batera, Estatu Batuetara bidaiatu zuenean. Orduan mundua zabala eta erakargarria zen, orain aldiz ankerra. 1953ko udan Bastidak jakin zuen Indalezio Prieto makaltze bilela eta bizita egin nahi izan zion Mexikora. Baina hegazkinean gaixotu eta bueltan bidali zuten, aitaren batean. Urrian hil zen, zubi zaharrarekin batera. Santa Kilda irla da Rokaletik hurbilen dagoen lur zatia. 1950 urtera arte jendea bizi izan zen bertan. Orduantxe atera ziren bertatik azkeneko biztanleak. Orduantxe bukatu zen 2000 urteko bizitza. 1950ko abuztuaren 28an hain zuzen. Egun eguzkitzu batean gauzak jaso eta irla utzi zutenean, betiko. 40 lagun baino gutxiago ziren orduan herrian. Gazteak aldeginak ziren lur berrien bila eta jende heldua baino esen geratzen irlan. Santa Kildako aztarnak baina aintzinakoak dira, neolito garaikoak. 500 urtetan zehar Macleod familiarena izan zen irla. Urtean behin egiten zuen bidaia Ugazabaren mandatariak irlara, udan. Orduan alogera jasotzen zuen eta irlakoek behar zituzten gauzak eramaten zizkien. Bitxia da ikustea zer gauza eskatzen zituzten irlako biztanleek. Behiak eta gailuak ekartzen zituzten baina baita arropa ere. Horietako zerrenda batean agertzen zen nola eskatu zituzten gizonezkontzako dozena bat boneta. Aparteko irla hartan modarekin zuten harremana deigarria da. 19. mendearen bukaeran turista aberatsak iritsi ziren bertara udan. Exotikoa zen Britainia handiko irlarik urrunenera bidaia egitea. Behin emakume bat harri eginda geratu zen, porrua iritsi eta ikusi zuelako irlako emakume bat Londreseko Oxford Streeten modako ziren arropekin jantzita. Barkoan iritsi ziren turistak baino modernoago jantzita zijoen irlako emakume hura. Jantziek nola lortu zituen galdetu eta emakumeak erantzun omen zion pasa zenudan aldatu zizkioela barkoan etorri zen turista bati. Irlako emakumeak inor baino modernoago izan gura zuen. Urteroko barku hori izan zen mendeetan zehar mundu zibilizatuarekin irlako biztanleek zuten lotura bakarra. Postea igortzeko olezko barkutxo batzuk eraikitzen zituzten. Olgetakoak balira bezala, jostailuak.
Bertan gutuna eta peni bat sartu eta bota egin zuten itsasora argipen batzuekin. Ontziak please open esaldia izaten zuen kanpoan idatzia. Ipar-mendebeldako haizea zegoen, egunetan botatzen zuten otzintxoa uretara, eta Ipar Eskozian edo Norvegian lehorreratzen zen. 1877an hasi ziren posta ontzitxoak erabiltzen. Urte hartako otsailean Petri Dubrovaki izeneko austriarontziak naufragio izan zuen eta herritarrek salbatu egin zituzten marinelak. Baina neguak aurrera egin ahala jan ere, gutxitzen joan zen eta John Sands izeneko bati otu zitzaion posta barkutxoaren ideia. Posta barkua Glasgow Austriak zuen kontsulari zijoan bideratuta. 9 egun beranduago jaso zuten Eskozian eta eraman zioten gutuna kontsulari. HMS Jakal ontzia Sankildan agertu zen handik egun gutxira eta jaso zituen austriar marinelak. 20 mendeak ekarri zuen aldaketa Sankildara. 2000 urtetako bizimodua orduan txeneten zen. Abeltzaintzatik eta txorien lumetzatik bizi izan ziren irlakoak mendeetan zehar, baina turismoaren etorrerak beren bizimodua goitik bera aldatu zuen. Lurra lantzeari, hegaztiak lumatzeari eta ertzain lanei utzi, eta turismoan jarri zuten arreta. Ahaztu egin zitzaien garai bateko bizimodua. Hori irla utzin zuten arte. Irla usteko erabakia gaixotasun batek ekarri zuen. Gaixotasuna esen larria ordea. Apendizite zume batek bultzatu zuten irlaren ustea. Mari Egiliz, izeneko emakume bat, Urdaieko minez hasi zen 1930ko urtarrilean. Zamaontzi bat zegoen orduantxe portuan, eta bizu bat bidali zuten Andrea gaixorik zegoela. Otsaiaren 15 arte ez zuten eraman Glasgowko ospitalera. Hantxe hil zen emakumea. Biztanleek oso gaizki hartu zuten Mariren heriotza, eta irla ustea erabaki zuten. Biltzarrean bilduta, ohitura zarrei jarraituz. Ordurako 15 gizonezko eta 22 emakumezko baino ez ziren bizi Irlan. Gainontzekoek emigrantzea erabaki zuten eta Amerikara edo Australiara. Zaharrenek ez zuten Irlatik atera nahi, bertan usteko esaten zieten etxekoei. Hantze hil nahi zutela beren zenide eta lagun hildakoen ondoan. Diotenez oso gaizki egokitu ziren Santakildatarrak, bizimodu berrira. Ez zuten sekula ahaztu aparteko irla ekaiztsu hartan zuten bizitza. Pantailan begiratu dut, ea zer dagoen ikusgai, musika atalera joan naiz lehenik. Nora Jones, live. Klikatu dut, Nora Jones ageri da pianoa jotzen antzoki batean. Bateria eta kontrabasua, kantari hasi da, Brooklyngo abeslaria. I waited, I saw the sun. I don't know why I didn't come. I let you be the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Hegazkineko jendeari begiratu diot. Gehienak lotan daude. Renata ere bai, munduko herrialde askotako jendea kabina honetan elkarrekin. Maiatzean Fiona Macreak editoriarekin bazkaldu nuen New Yorken. Fiorelos izeneko jatetxe italiarren geratu ginen. Lincoln Centerren pare-parean dago, Broadway. Maietan izena-bizena dituzten plakatxoak daude. Mai honetan esertzen zen alakoa. Mai hau bestelako familiaren txokoa da. Jatetxea mukuru batea zegoen. Operatik atera berria ziren. Fionari nobelaren egitasmoa azaldu nion. Ideia bilakatuz joan zela, eta azkenean Bilbo eta New York arteko hegaldi batean kokatuko nuela dena. Nola hitz egin bestela familia bateko 3 belaunaldiri buruz, 19. mendeko nobelara itzuli gabe.
Nobelaren idazketa prozesua kontatuko nuen, eta zatika, oso zatika, 3 belaunaldien kontakizuna. Horrelaxe bizi naiz ni neu ere, hegazkin batean, esan zidan Fionak. Galestarra naiz, Saint Paulen daukat bulegoa eta senarra New Yorkekoa da. Hegazkinetan bizi dira batzuk, itsasotxietan besteak. Orain aurkitu dute mariner bat portuan itota herrian. Oharkabean igaro da iaia gertaera. Marinera etorkina zen eta ontzian bertan bizi zen. Izena bizenak ere bazituen, baina ez zuen etxerik. Lan egiten zuen ontzia zen haren bizilekua. Norbaitek haren bila jo naizunean txalupara joan behar zuen. Ez dakite ziur nola ito zen gizona. Badirudi gauez ontzira sartu nahi eta laprast egin zuela. Zorigaitxarren kontuak. Eta burdinazko ontzien artean zendu zen. Gauza garbirik ez hala ere. Gizon ura ontzian bertan bizi zen, baina ez da bakarra. Gezurra badirudi ere. Mariner asko dira oraindik ere ontzietan bizi direnak. Hantxe egiten dute beharra eta bizimodua ere hantxe. Baita ontzia portuan dagoenean ere. Lehorre erarintzen dira aldian, ostera egiten dute tabernetara, aldi baterako atzean uste dute bakardadea, eta iluntzean itzuli egiten dira ontzira lotara. Lasgarria egin zait, beti, etxerrik ez duten mariner horien bizimodua. Ontzian bizi dira eta ez dute sustraiarik bota lehorrean. Ontzia portuan dago, uraren gainean, eta marinerak ez du muga zeharkatzen. Bere bizitza portu horretara lotu nahi ez balu bezala. Behinekoa da haren bizilekua. Haren etxea ez dago lurraren gainean eraikia. Etxeko zurabeak ez dira irmoak, ez hemen, ez han, uraren gainean beti. Batzuek, ordea, zeharkatu egiten dute moiaren muga hori. Andaluzian, nengoela oporretan, gertaera bitxi bat jaso zitzaidan behin. Gazte batzuekin, berbetan hasi eta nongoa nintzen esan nienean, haietariko batek kontatu zidan bera ere ondarroan bizi izan zela txikitan, bizitzako kasualitateak. Haren gurasoak Euskal Herria iritsi zirenean ez zuten etxerik eta portuko biltegieran egiten zuten lo. Hantxe, sare artean egiten zuten ohea. Horize kontatu zidan, eta haren arreba zaharrena hantze jaio zela. Biltegian bertan eta zareen artean, zirena txiki bat balitz bezala, arrain usain eta guzti. Urte batzuk, Euskal Kostaldean lanean egin eta Andaluziara bueltatu ziren gero denak. Denak ez, arrebak Euskal Herrian geratu zen. Badira ontzia eta portua utzi eta etxea bertan hartzea lortu zutenak. Hasieran beste marinel batzuekin batera bizitzen ari ziren eta gero bakarka. Urte batzuen buruan. Haietariko batzuk ezkondu ere egin ziren eta seme-alabak izan zituzten. Seme-alaba horiek euskeraz egin dute gaur egun. Emigrazioaz hitz egin delarik gomutan hartzen ditut sarritan portuko marinelak. Eta pentsatzen dut portuaren irudia argia izan litekeela haien integrazioaz hitz egiteko. Batzuk ontzian geratzen dira, ez leku horretan. Beste batzuk portura igarotzen dira eta azkenik badira batzuk sustraiak lur berrian botatzen dituztenak. Balio lezake irudiak egia da, baina susmoa dut gehienetan ez dela borontate kontua integrazioarena. Gehienetan portuko sarrita itzita egoten da eta. Musikaren ataletik atera eta filmenean sartu naiz hegazkineko pantailean. 4 film ditut aukeran. Entre les Murs, Delta, Changeling eta The Tale of Despero. Lehenengo filma aukeratu dut, Entre les Murs.
Frantzia, 128 minutu. Lauren Kantet, François Begade, Nassim Amrad, Laura Bakela. 2008 Canneseko festivala. Urrezko maskorra, drama. Sinopsia. François, auzoko gatazkatsu bateko instituto batean, frantses hizkuntza ematen duen irakaslea da. Bere ikasleek 14 eta 15 urte bitarteko adina dute. Françoisek Esmeralda, Suliman, Koumba eta gainontzeko ikasleekin eztabaidak izango ditu hizkuntza dela eta ez dela. Dokumental itxura duen fikziozko lana da filma. 24 gazte ditu protagonista, bat ere ez da aktore profesionala. Gazteek Parisko Collège Departamental François Dolton ikastetxean derrigorrezko bigarren hezkuntza ikasten dute. Pantailan klikatu eta filma hasi da. Sirena bat entzuten da eta gelan irakasle bat mahaia jotzen ikasleak isilarazteko. Canneseko urrezko maskorraren ikurra. Ikasleak irakasleari galderak egiten. Entre les murs. Ikasleak elkarrekin haserre. Un film de Laurent Kanté. Ikasleak patioan. Librement adapté du roman de François Begado. Irakasleak irakasle gelan eztabaidatzen. Entre les murs. Unairen sasoikoak dira ikasleak. Gomutatzen dut mugikorrera lehenengo aldiz mezu bat bidali zidan eguna. Ura posa. Hilabeteetan zehar bidaltzen nizkion nik mezuak berari. Mezu arruntak, abizuak ematen eta. Halako orduan iritsiko naz, bestelako orduan errepasatuko dugu lezioa. Benak jaso bai egiten zituen, baina erantzunik ez. Azkenean erantzun zidan arte. Mezuaren edukiak ez du garrantzirik, ados edo antzegongo naz ezaldien antzekoa zen. Baina mezua jasotzea bera benetan importantea izan zen niretzat. Irailaren 2 gaixotu zen gure aita. Gurasoak zinera joan ziren azken aldia izan zen ura. Etxetik irten baino lehen argazkia atera genien. Azken argazkia biak batera. Handik bueltan ondoezik sentitu zen. Ospitalera eraman zuten. Pankreatitisa. Egun pare bat plantan. Gero arreta intentsiboko unitatera. Egunero egiten genion bizita. Ordu erdi goizez, ordu erdi arratsaldez. Normalean hitz egiten zigun, baina goibel bazegoen. Baita goibel bazegoen ere. Eginiko bizitetako batean aitak zioen bere bizitzari errepaso egin ziola eta gauza batekin zegoela pozik eta gauza batekin damu. Pozik zegoen itsasoan egin zituen urte luzetan etzuelako gizonik galdu. Sekule zitzaion inor hil, denak itzularazi zituen etxera marearik marea, olaturik handienetan ibiliarren. Damu zuen gauza bakarra, bere aitari lepotik heldu ziola behin. New Yorketik bueltan gaude, adizkideok. Ibilbidearen amaierara iritzi gara. 4 orduko bidaia egin ondoren, paperezko itsasontzi edo hegazkinez bidaiatu ondoren, literaturaren hegalak baliatuta. 4 ordutan ospatu dugu hizkuntza eta literatura. Hala ere, bukatu baino lehen, beste goraipatze txiki bat egin nahiko genieke. Ez dezagun, hizkuntzari esker garela gizakiak. Hizkuntzak bereizten gaituela beste bizidunengandik. Eta gauza bera esan genezake fikzioaz, sormenaz, beste errealitate, mundu eta unibertso batzuk borobiltzeko gaitasunaz. Egunen batean hizkuntza eta literatura galtzen baditugu, gizatasuna ere galduko dugu. Betiko. Eta hau izan da dena adizkideok. Eskerrak berriz ere zuen 20 minutu hoiengatik. Eta datorren urtera arte, ez adiorik.